Auxeda Mercedes Benz Arena. Berlinen gaude. Eta lauko finala da. Laboral Kutxa Baskonia lau onenen artean sartu da. Ondo merezita eta orain gainera jokatu egingo du Fenerbahçe-ren kontra gaurko partiduan. Laboral Kutxa eta Fenerbahçe aurrez aurre bederatzietatik aurrera. Orain arteko lehenengo final aurrekoan Txeskak irabazi egin dio Lokomotifi eta beraz badakigu Txeska garaile dela eta Txeska finalean egongo dela. Bigarrena zein izango den erakutsi nahi dizuegu zuzenean eta guk noski Laboral Kutxa Baskonia izatea nahi genuke eta Josean badute gainera benetako aukera ze denboraldi egiten ari diren ikusiko. Noski baietz, pentsatzen dut Fenerbahçen ere hortan hariko direla, saiatzen ikusita nolako denboraldia bete duen orain arte, baino ustekabaren bat izan baldin bada, denboraldi ontan zehar, Laboral Kutxa Baskonia izan da, erakustaldiak eman ditu, Buesan talde hau gainditzea zinezko izan da, eta bueno, partida gutxi galtzen ditu edo ematen ditu eta badirudi gaur ere aukerarekin iritsiko dela ikusita gainaz ze konzentraturik ari diren ariketak egiten. Fenerbahçek ere sekulako bidea ibilbidea egin du Euroligan aurten, egia esan Euroliga irabazteko egindako taldea da, horretarako dituzte 40 milioitik gora. Ona Laboral Kutxa Baskonia kantxara Mercedes Benz Arena honetara iritsi den momentua. Bai, hemen ikusten ditugu irudiak, lasaitasunez, konzentratuta, hemen planetik ikusten dugu, hemen bertan, Erasovic, Félix Fernandezekin, berriketan, lasai, jakitun gainaz, aukerak izango dituztela partidan zehar eta horren bila, irten behar dutela partidan hasieratik. Bai, egin dute egin beharrekoa, zuk aipatu duzu, ezustekoa da, baina kerajeta berak esatzen zuen, ez da, honelako pozak, ezustean datozenean handiagoak direla, baina egia da, berak txate baterako buruzisek irabazidu, Euroliga bat, Real Madridekin igaz, eta gainera bosteko onenean egonda, eta orduan buruzisek esaten du, etorri ezkero, zergatik ez dugu irabaziko, hortara gatoz. Noski baiet, eta talde honek lurrin izugarria mandu, edo erakusten du denboraldi guztian zehar, eta zergatik ez pentsa, talde hau oso zaila da gainditzea, egia da, sekulan ez duela amorek ematen eta beti partian barruan sartuta egoten dela eta beste aldean presio izugarria daukan taldea dauka, Obradovićek eta auskalo, ze gertatuko da. Begira, begira lauko finala nola aurkeztu nahi duten. Hemen, Berlinen, Mercedes Benz Arena honetan, Europako lau talderik onena. Eta hoien artean, bat, euskalduna da. Laboral Kutxa Baskonia hain zuzen ere. Buesako zaleak dira hoiek, hoiek ere auspoa eman diote ba, taldeari. Irukoa Real Madrilen kontra, azken segunduan, Bertansek, beti, Baskonia zaleek gogoan izango duten jokaldia. Bielitxa, ez dago, dagoeneko. Beste garai batzuk ziren hoiek, ez da, Pete Michael. Eta Julbe eta Perasovic. Perasovic eta Obradovic, Josean. Bai. Talde berean, Jugoslaviarekin, munduko txapelketa irabazitakoak ere badira. Bai, orain Serbia eta Kroazia dira, baina ia da, garai horietan elkarrekin. Ezagunak eta lagunak, esan gara. Hablamos de una entrada de Mayusco. Yeah, they play very good. They're very good team, they feel... Zortzi Euroliga irabazi ditu gizonalek. Zortzi! Partizanekin, Joventutekin, Real Madridekin eta bost Panathinaikosekin. They understand how they want to play. Fenerbahçe match this season. Ez Judo, dudarik gabe, Veseli lesionatu zenean, berak eman dizkio momenturik onenak barrukaldean, Txeki Arrau lesionatu zenean esan nahi dut, Fenerbahçeri, Dabtome eta Bogdanovic. Bogdanovic, gazterik onena igaz, aurten beste maila bat ematen ari dena, ez Lukasek badak izer den irabazte Euroliga, Higmanek ere bai, pero Antitxek ere bai. But I believe that one more time, motivation and concentration in
in the any game, especially in Final Four, is something that is more important than that. Cuando llegas en Final Four todo es diferente. Mucho jaleo en hotel, mucho jaleo en el pabellón, todo el mundo está pendiente, hay una tensión diferente. Espero que nuestros jugadores que no tienen experiencia no acusan mucho de ser novatos en esta competición. Gurusi, hauxe da bere urterik onena Euroligan dagoenetik. Giltzarria da, barrukaldean jokatzen du, kanpokaldean esan du Obradovitxek berak. Hiru antolatzaile ditu, gaur egun laboralkutsak James eta Adams, eta Aze bi antolatzaile, baina gainera Gurusis. Bat nator, ez, Perasovicekin, egia da asko laguntzen duela, partida buruan ematen duela, konzentraturik, patxa eta sosegua banatzen duela, bi antolatzaileak noiz behinkara esetan dituzte, ez, gora berak eta urduritasunak, eta Gurusisek beak kudeatzen ditu momentu ere. La Euroliga, yo creo que sorpresas van a ser pocas. A lot of teams this year in Euroleague try to stop them, their fast break, to go down and to try to play half court against them. I don't think so, but this is so important. The more important thing is to think about ourselves, to prepare ourselves and to play our game. Horixe ikusi nahi genuke, Gurusis horrelako keinuak egiten eta partidua irabazten. Bi norgehiagoka, bi garaipen behar ditu Laboral Kutxa Baskoniak Euroligako txapeldun izateko. Ez da erraza izango bidea ez. Hauxera! Mercedes-Benz Arenan Berlinen giroa Laboral Kutxa aurkeztu dute eta orain Fenerbahçe AC rosterra AC taldea egin duen berriro ere Obradovitxek. Nahi duen diru guztia dauka noski. Ba, talde zoragarria, ez? Lehen ere aipatu dugu bai Dixon eta Hickman kanpokaldean, barrukaldean Udo eta Beseli eta bada espadare hor dauka, ez? Antich ba gur pixka banatzeko Bogdanovic kanpokaldetik andatome zerrenda izugarria, ez? Eta, bueno, zerbait gehiago behar balu ere, nik uste dut aukera izango zuela, ez? Baina, zer dago nazokan, nik uste dut ezinezkoa dela momentu enten, eta zerrenda honekin nik uste dut espaldimadu, ez? Irabazten lauko finala porrot nabarmena izango dut. Baina orain arte, historikoki, elkarren kontra jokatu dutenean, Baskonia da goitik, amaika eta bost, amasei bider izan dira elkarren kontra. Dixon, Bogdanovic, Datome, Udo eta Antich, barrukaldean. Horixe da, Obradovitxek partidua azteko aukeratu duen bostekoa. Igaz, irabazizion esate baterako Fenerbahçeri Laboral Kutxak, Gasteizen, orduan Navarro zen entrenatzailea, Jamesek 19 egin zituen, Adamsek 15, eta Koserrek ere 15 puntu egin zituen. Errespetua diote, bata besteari Obradovitxek eta Perasovitxek noski. Ba, noski bai, noski bai. Partido hasi aurretik. Aldagalan desetako irudia. Just go outside, play your game and everything will be okay. Nothing else. Okay, let's go. Eskoak poltsikoan, Obradovitxek, pakeroan eskoak sartuta, gero trajea jantzi du noski, eta hemen Baskonia zaleak ere, gu ere bagaituk esan ez, ezta? Gutxiago dira, desente gutxiago dira, Perasovic disfrutatzen ari da, eh? Aurpegi hori esan guratxua da, bai, gozatzen. Irri fartu, gozatzen. Hor gureak! Sari potoloa lortu du, orain arte, hemen izatea sari galanta delako. Eta agian hau da momentua, ez? Zerbait gehiago disfrutatzen. James Diop, Koser Planinitz, Hanga Buruziz Blasic, Ilimane, Lene Mamadu, Kim Tilly Adams, Korbatxo eta Bertans. Geroz eta hobeto, hobera joan da taldea partiduak pasa ala, Perasovicek sekulako lana egindu, eta Buruzizek itzala dauka. Gizon honek itzala du gaur egun Baskonia taldean. Bai, eta lasaitasun eta patxada banatzen du, ez? Ikusten ari gara gainaz, nolako beroketak ari diren egiten, ez? Lasaitasunez, jakitun gainaz, ez? Ez direla favoritoak partida ontarako, baino... Partidak irazin, behar dira? Noski baietz, 40 minutu izango dira, ez? Hasieratikan, eta hor ikusteke dago, ez? Ze proposamenak izango dira, egia da, uste gabe gutxi, segura eski, taktikoki, baino... Ba, begira, azteko, Bertans hiru moduan, Tili eta Planinitz. Perasovic, aldagelan. Ellos van a salir agresivos en líneas de pase. Hay que trabajar para recibir balón. Pases tienen que ser muy fuertes.
primer paso para que tenemos continuidad en ataque. Luego, nuestro juego en ataque tiene que ser igual. Corremos, si no hay nada, vamos a ataques largos. Con buenos bloqueos, ellos se cierran mucho. Entonces, cada penetración vamos a encontrar toda gente aquí. Soltar balón y atacar close out, encontrar buen tiro. Con la decisión. Dena prest ba partidua hasteko. Bai, Tau Zeramikekin 2006an izan zen Oakazo ura eta gero, ez da? Gogoan izango duzu. Perasovic. Orduan ez zuen irabazi. Ara gureak, hor dira Baskonia zaleak, milatik gora. Batzuk asteazkenean etorri ziren, gero ostegun eta gaur bertan ere bai. Eta honek posta ematen du, noski. Osean, horrelako zaleak ikustean bosgarren lauko finala du. Bai, bai, giro aparta, ez? Eta, bueno, badirudi pozik, bueno, urduritasunak ere nabaritzen ziren, ez? Eren egun, atzore bai, gaur bertan ere bai, jakitun, ez? Oso zai izango dela, baino. Ikusita nola dagoen, ez? Ba, partiren hasiera pozik, zaleak eta gu ere. Bi minutu! Neurketa nagusia azteko, epaileak. Bai, Kristodolu, Latisef eta Rizik, ez? Neiko lana izango dute, lehenengo partidan ere gogortasuna ikusteko aukera izan dugu, eta partida hontan ere nik uste Fenerbahçek hori proposatuko duela hasiera-hasieratik. Paparrean, epaile nagusiaren paparrean dagoen kamaratik jasotako irudiak dira horiek, eta hortxe Baskonia zaleak, Home of Glory, Loriaren etxea. Izango litzake, gutxi gora bera, alaxen nahi genuke, Laboral Kutxaren zat. Koserrera ikusi duzu de hor, jokatzeko moduan da, prest dagoela, atzo esan zigun, ondo dagoela. Eta bostekoan, osan, Adams, Hanga, Bertan, Tili eta Planenitz, neretzat duntzat, ez ustekoa. Bueno, esan berdegu fideltasunez, ez, bere filosofiari zo eginez, Perasovic, ba, Euroliga guztian horrelako proposamenak egin ditu. Gaur planin iztago, partia batzuetan bostekoan azten da, eta bestela diop izaten da, ez, baino... Nondago Adams, nondago Adams? Azteko gogoarekin. Adams, protokoloa aztuta zeukan, ez da? Eta kokatuta zegoen, partiduan, baloia gora botata azteko, ez, lehenengo, uom tximeko ekin, argazkia bitaldeek, gero, noski, Euroligako ereserkia entzungo dugu, lauko finala da, Jaun Andreok, Europako lautalde honenak hemen daude Berlinen, Mercedes Benz arena honetan eta bat, berriro ere, Laboral Kutxa Baskonia da. Amalau puntutik gora, eta ia bederatzi errebote gainera, daturik onena horixe da. Daturik onena horixe da, erreboteetan, eta Euroligan. Antutxekin ere jokatutakoa da. Juan, gustora ez da berriro ere Euroligako ereserkia entzunez. Gustora bai, ez da azkeneko aldia izango, igandean ere berriro entzungo dugu, eta espero dezagun igandean, baina hori bai. Arratsaldeko 8:00etatik aurrera entzuna izatea berriro Baskonia zalak guztiok berriro ere serkia. Zalei buruz ere hitz egin dugu, asko hitz egin dugu eta goza da bada ikustea hemengo armailetan, Mercedes Benz arenako armailetan zaleen aurpegiak ilusia nola ikusten den euren aurpegietan, baina esan beharra dago armailetan nagusi Fenerbahçeko zaleak direla, izan ere hau Berlin beharrean une batzuetan Istanbul dirudi. Berlin da, Istanbuletik kanpo, zalek Turkiar gehien jasotzen duen iria, eta hori nabaritzen ari gara pabilloian, kantxa barruan. Baina ez du betira azte jende gehien daukan taldeak. Dena prest, partidua azteko, 8 urte eta gero, Madrileko 2008ko lauko finala eta gero, berriro ere, Baskonia, lauko final batetan dago, Euskal Telebista, beti bezala, Norgeia okak zuzenean eman ez nosko. Baloia! Gora! Lehenengo erasoa Dixonek eraman godu. Adams dauka gainean, Bogdanovic. Judo, urruneko jaurtik eta barrura, garbi-garbi.
Bai, laguntza egitea joan da, itxu-itxuan, itxune nabarmena gelditu da, eta udo hor aukera izan du. Jauzik eta errez bat bere distantzia oberen ikan egiteko. Ertan zeta planinitz. Hanga. Ez dauka paserik hor. Azkenean tiliri eman aizion, baina... Paselerro hori igerri egindute Fenerbahçekoek eta baloia lapurtu. Hasieratik kantxa erdiko presio izugarria, ez ezarri dio bere defentsari Fenerbahçek eta badirudi, ez horrela, nahi duela saiatu. Datome bakar bakarrik, iskinan, bazterrean eta irukoa, bost eta urs, partidua hasteko. Hanga, ez dagoela faltari diote hor, epaileek eta orain kontrara zoan egin nahi du, jokaldia Dixonek. Ikutu egin dute defentsan, Antic, barruan da Dixon, bertan zen kontra orain. Judo, bueltardi Adamsen kontra dago, eta bai, Adamsen kontra garbi. Zazkita usua, eh? Bai, bai, hasiera bikaina, ez, Fenerbahçek, zaitasunak baloiak kantxan sartzeko, oain, Laura Kutsak, patxada gehiago, ez, behar du, horrelako hasiera, espero genuen, eta pentsatzen dut, Perasovicek ere bai, ez, defensa. Iko gorrarekin Fenerbahçek eta nahi bezala, ez, kudeatzen ari da tensio honekin partidaren hasiera. Bai, eta jaurte duten dena sartu bai, dute, ez da? Fenerbahçek horrela ere ez da izango gero, eh? Juan de la Vega esan bezala, zaleak, batez ere Fenerbahçe zaleak dira hemen, Fenerbahçen aldekoak. Eta erasoan, aukere zanago darko planen itxia dirazio dute jokaldi honetan, falta ala da bai, Kroazia, pibok Kroaziarren lehenengoa. Eta gero, begira, hor bertan labandu eginda, eh? Bai. Labandu gainera hori beldurgarria da. Hor lesionatu eginda, ideke esan nahi dut, eta bere belauna gogoan izan da, ez da? Ezetasuna eta... Bueno, publizidade. Antic eta Dixon, asko zazobeto sartu da partiduan, Fenerbahçe. Dixon, kanpoan da Antic, irukoa da, hau ere bai. Baita hori, utxartea, Perasovicek noski. Utxartea eskatu du Perasovicek, amar eta utxe aurretik, Fenerbahçe hemen, Berlinko lauko finalea. Ba horrela, segelditu dira Baskoria zaleak partidua zera honekin. Amar eta utz dago goitik Fenerbahçe dena sartu dute, eta Laboral Kutsak ez errez orain arte. Ezin gaindituri gainaz, ez, Fenerbahçeren presioa, ala ere, bueltatuko da partidara, ez, hasiera zoragarria orain arte Istanbuleko taldeak egin duena, eta, bueno, pixkanaka, oreka lortzen badu, eta zuzegua lortzen badu, etorriko dira, ez, Laboral Kutsako jokalaria. Adam Sirikoa eginez, ez, errebotea, planen mitxek hartu du, baina azkenean Bogdanovicen eskuetara. Adam Seke egiten ditu horrelakoak eta oraingoan, naiz eta defensa gainganean zeukan, ba, egin du noski, ez du asmatu, amar eta utz. Dixon, judoren bila, tilirekin dago judo. Pasa eginda oraingoan, estatu batu harra, defensa ona egin dio eta tilik, Adams! Dixonek pertsonala. Ze burrumba, ez da? Erasoan Laboral Kutsa dagoen bakoitzeko. Ba, izugarria, ez? Agian hori ere nabaritzen du, ez? Baskoniko bostekoak, eta, bueno, konzentrazioa ezin bugaldu, ez? Ez dago bere zenbakietan, sartuko da, pixkanaka partidara, eta, bueno... Adamsek bitikutz! Askotan egiten ditu horrelako jaurtiketak, eta sartu ere bai, ez? Bueno, bere jaurtiketa ohikoa du, orain arte... Ez du sartu, baina okerrena erreboteko aukerarik ere ez du lako. Eta bestaldean Dixonek bai, hori da diferentzia, amaiu eta huts, hau oso zaila da, eh? Eta Perasovicek dagoeneko bakkapoa deitu du, Joanis Bolusiz presda kantxaratzeko, ea behintzate barrutikan honek ordenak hartzen duen. Horba, Hanga! Hanga, Adam Hanga! Goitik bera txikitu du ustaia, ea ba, Hungariarrek emandako indarronekin partiduan sartzen den eta askatzen duen barrua Laboral Kutsak. Irikidu zaskia. Ea, Datome eta Antic, berriro irukoa. Ez dutetena sartuko noski. Noski ez. Adam Sorain,
Lanin ez dauka laguntzeko. Bertans. Pili. Laguna behar du. Laguna behar du hor. Datomeren kontra. Albo atera bestera, atzera, oso ondo, oso ondo Pili, eta usartu gainera, eh? Bai, ez du lortu ez, lotura egitea Planinitzekin, arriskua zeukan, taldeak hor hiru segundu pitatzeko, eta azken momentuan erabaki du Tilik, bea bukatzea, eta ondo bukatu ere, jaurteketa. Zanga gualoia lapurtu, ez ba. Azkeneko jokalaria zen, Nabarmen, aukerari gabe, ondo erazio ditzeko, erazio ditzeko, erazio ditzeko. Erazo bitxutan genuen aldeko aurreko jokaldi horretan, Nabarmen azkeneko jokalaria baitzen, Baskoniako jokalaria kontrarazoa osatzen ari zena, eta jarraitzen du, orain epailat datorki operasi, babisatu, zorrela jarrituz gero, agian teknikaren bat adiraziko diotela. Baina zutan jarri da, eh? Esplitekoa. Azkena zen, abantaila zeukan, bi puntu kendu dizkiote. Atzetik, Nabarmen, aukerari gabe, ez? Kontrarazoa gelditzea, bakarri fonda. Adams, Gurususen bila orain, Udokin, lehenengo aldia da. Gurusus eta Udo, albo atera bestera. Udoren falta. Eta ze presioa jasan beharko duten, hemen dagoen giroarekin, epaile. Fisiko aldetik antzoragarri ikusten dugu, eh? Istanbuleko taldea. Bai, baina hor gutxienez, personal bat atera dio Gurususek. Iruko egiteko posizioan da hor Gurusus. Ez, Bertans. Bi haundiak, kanpokaldean, Hanga, Bogdanovicen kontra. Baloia oraindik, laboral kutsakoena da. Baina, bi segundu eskaz izango dute, jaurtitzeko. Arpegiak, eh? Bertan zaurkitu du, jaurti bertan zek. Ez, 24 segunduak. Horre, punteatu egin diote, bazekiten. Bertan izango zela normalean baloi hori. Adams Nixonen defentsan. Blokeoan kateatuta gelditu da. Orain Antich eta ondo Tili, ondo Tili. Sistema nahiko ondo ikasita zeukaten, ez? Alde batetik bestera, aurkitu nahirik Udo hor beheko zutonean. Eta itxogiten gelditu da Tili eta ondo erabili ditu gaina, ez? Besoak. Amar segunduko jabetza oraindik. Datomek jaurti. Nola ba, nola ba. Hau ere, horretarako torri da, ez da, NBA-tik bueltan Euroliga irabazteko, Hanga. Biziago daude, fisikoki atletikoagoak dira momentu honetan Fenerbahçekoak. Bogdanovic. Ez, errebotea Burususek. Atxada ematen du. Atxada ematen du gizonak. Baloia hartu eta guazen orain aurrera poliki-poliki. Erasoaldi batuetan ere prezipitazio pixka bat erakutsi du, ez? Baskoniak eta nik uste bete lasaitasuna behar duela. Abantaila oso errez lortu du Fenerbahçek eta batzutan gertatzen dena ere ikusteko arrisko izaten da, ez? Berriz ere bere neurrira ekarriko du partida pixkanaka Baskoniak. Gurusek baloia hartu eta antolatzaileari eman. Hau da, ezin baldin bada azkar jokatu, ez da? Adams, Gurusek atzean dauka, Tiliri eman. Bidea, ona, ona Tilirena ere. Voleibolean jokatzen omen du. Horre, eskumuturra baino gehiago, ez da? Amabost eta zortzi, ea ba. Berriro ere urbiltzeko gauza den. Adams, Jacksonen kontra. Hanga, Bogdanovicen atzetik. Lapurtu dute. Ara, Adamsek egingo du orain. Tili, koitik bera! Koitik bera! Tili, utxartea. Amabos ditu. Fenerbahçek eta Amar laboralkutxak. Beste itxura bat hartu du partidu. Bai, hemen dira. Ez, bueno, lehen aipatu dugu. Batuetan gertatzen dena, ez, oso azkar lortu du bere abantaila Fenerbahçek. Bazirudeen kontrolpean zeukala partida, baina, bueno, buruz izen aldaketa horrek patxada eman dio taldeari, badirudi beste zerbait ere eman diola, ez, erreboteak udeatzeko eta bar, eta orain Adamsek ere, ba, patxada gehiagorekin lantzen ditu sistemak, eta urkituz, ez, ba,
aukera hobeagoak eta aldi berean esan berdugu, lapurreta batzuk egin ondoren kontraerasoak betetzeko ere aukerak izan dituela Baskoniak eta nik uste horren bildurrez Obradovicek uztartea eskatu duela hori eta joko meni bere taldean. Baiz, kanpokaldeko jaurtiketetan, arku kanpokaldetik irutik ur, esate baterako. Pinturan edo barrukaldean uzaipean egindako jokaldiak erakutsiko dizkigu orain Euroligak. Judokor lehenengo sartu, bero lapurtu, berriro Adamsen kontra geldituta ez da, bai. Partidu ona egiten ari da berriro ere Eke Udo, bera da baloratuena Antitxekin batera. Zer Antitxek iruko bat ere sartu du, bazter hartatik. Bera da, bi txapelekin onena blokeoetan edo posizio horretan. Amabost eta amar, beste itxura badauka orain, neurketak. Eta Beseli atera du, Juan, Beseli atera du, ez da, orain Obradovicek. Bai, bai, enegarren arma, Estamolekoen erasoan baita defentsan ere, hau bigarren bosteko nenean hautatu dute, eta tira, ba, ez, lehenengo markatu, lehenengo bosteko nenean, Euroligako bosteko nenean, baina gogoratu behar dugu, hilabete terdi inguru eman duela lesionatuta, Akileseko tendoia hautsi baitzuen, Madrien aurkako kanporaketan ez zen egon, baina itzuli eginda eta Turkiako ligan bi partida jokatu ditu eta bietan 20 puntu baino gehiago sartu ditu. Beraz, sasoian badela erakutsi du, hori bai, beste kontua da Euroligako Final Four batean jokatzen. Lucas Orain Adams defendatzeko. Lene baloia, Obradovic, eman diote berak jokatzeko edo jaurtitzeko itxura batean. Burusiz, bertan zen bila. Bertan zekirukoa du! Ez, ustela gainera, eh? Bai, nik uste, falta egin diotela, eh? Esku muturrean nabarmen datomek, nik uste, punteak eta hortan nabarmen ikutu dio. Ez, Lukas, Euroliga irabazetako olimpiako setik etorri da, aurten Fenerbahce da, batez ere, Obradovicekin egoteko. Judo, Burusizen aurka. Ez da gauza bera, ez da? Ez. Burusizen aurka egon edo ez. Asko zen mugikorragoa da, Joanis Burusiz, Planinis baino. Hau bai, Adams, Darius Adams! Azida. Azida, irugarrenean asmatu du, amagoz eta mairu, Josan. Bai, prezituak endu dio, bere besoari. Adamsek. Prest dauka, bero. Adamsek nik uste Mike James ikusi duela aldatzeko prest, eta esan da, bueno, ba. Jokatuko dut, eta behintzat atera baino lehen, katxatik atera baino lehen, irukoa sartzen dudan, orain bestalde erantzuna Bogdanovicek. Bogdanovicek erantzuna. Burusiz. Falta, udorena, bai, nabarmena gaino, besoak erabili ditu. Erritmo aldak eta bikaina berriz ere buruz izena, buruzko jokaldi hortan. Eta behira, bitxikirekin, arituko da Baskonia. Bertan zen ordez, kantxara Mike James, erantzuna bestaldean, bagian, bai hori da, Jamesen gainean, Hickman defenditzaile sutsua jarri du Obradovic. Hickman Makabirekin, Euroliga irabazitakoa da. Antic, Lucas, Hickman eta Burusiz dira Euroliga irabazi duten jokalariak orain kantxan. James, honek gozea dauka, irabazteko gozea. Burusiz eta James berriro. Beseliren kontra. Buruz burukoa, ez, ustela, jaurtik eta ustela, txarra. Hone ere kosta egingo zaio partidon sartzea orain ez da. Bueno, urduritasunaren nabarituko du, ez? Jamesek ere ez du izan aukera, ez? Horrelako partia bat jokatzeko, eta nik uste dut hemen Burusizekin nahi zuela lotura bilatu. Bai, Beseli lurrean zegoen, eta protestaka irten da, zoro-zoro, gorri-gorri hortzeko izan dugu Obradovic, protestaka, zakigu. Nik uste Tili eta bien artean zozer gertatu dela, agian Tilik ebatu duela Beseli, eta lurrea erori da jokalari txekiarra, ez da ezer gehiago gertatu, baina hori ba betiko, Obradovic aserretu eginda eta mundua gelditu eginda. Une horretan. Hickmanek jaurtik eta libreak. Oain erantzuna beste aldean, aukitikan. Oain James eta Blasic, eskolta moduan. Badirudi, xakean jokatzeko aukera izango dutela, ez? Talde batek baldin badu argudio taktikorik aurre egiteko Baskoniari bi jokalari txikien joko horretan, ba, Fenerbahce da, ez? Dauzkalako bai Dixon eta bai Hickman, eta
zergatik ez pentsa ez Lucas ere hor dagoela lan hori betetzeko. Haze errebotea hartu duen hor, pero antitxe. Eta gero jangek personala egin dio. Lehenengo lekua hartu egin dio Tiliri, eta hor plast, jangak. Hickmanek ipiniko du baloia jokoan. Ez Lucas, ez du jaurti nahi. Blasitz dauka atzean, eta Hickman badoa. Oso ondo, eh? Ahi, oso ondo orain. Erritmo aldaketa zuzena, urrats bat galdu ondoren aldatuz baloia eskuz, lortu egin du, ez? Abantalia txiki bat buruz izin defentan gain ditu. Seita utzeko partziala orain Fenerbahçerentzat. Buruz izi. Blasitz etorri da, bai! Eta falta, falta eskatzen dute, hemen baskonako eralkian, egotziteken zalantzari gabe. Ez Lucas eta Blasitz. Ara, ara, zer egin duen ez Lucas ekor bezelik. Askotan bilatzen duten lotura, ez hor buruzizek bizkarra eman dio Beseliri laguntza eskaintzea jundelako eta hor aukera izan du, ez baloi hori doratzeko eta alifun batekin bukatzeko. Dotorea jokaldia. Lili eta Janga, 5 segundu. Azkenean baloia buruzizi. Baloia baskonen ez da faltarik, baina baloia gazteizaren zat izango da bide batez. Davis Bertans Ferrero kantxara Tilik minutonak eman dizkio, baina minutu guztiak jokatu ditu orain arte. Hau aulkira frantziarra. Baina orain lau moduan. Bai, orain lau moduan Bertans barrukaldean jokatzeko. Eta pentsatzen dugu noiz behinka ere iruko marro hori bilatzeko, ez? Pipa, pick and pop jokatu ondoren. Hangak, derrigorri aurki behar zuen hor. Ez du ustairik ikutu. Ea ba, laurdena bukatzeko azken jabetza izango du orain Fenerbahçek. Blasitz, ez Lukasen defentsan dago. Lehenengo, Antitxek, eta gero... Ondo, bai ba, laportu egin du azkenean Blasitzek baloia, eta horrek noski animoak emango izkio mutilari. Ze Blasitzentzat oso garrantzitsua da, defentsan lan horretan zerbait ondo egiten duela taldearen zaterak ustea. Bai, bai, bere ardura hori zen, ez? Lukasen antolakuntza defenditzea eta, bueno, bere lana nahiko zuzen, betetzeko aukera izan du. Blasitzek jaurti sartu ez. Ez da beste aukerarik, bukatu da lehenengo laurdena. 23, Fenerbahçek 15, Laboral Kutxak lauko finalea. Hor dira dantzan, Baskonia zaleak, milatik gora etorri dira. Berlina, horrein arte ondo pasa dute, baina noski gaur irabaztea nahi. Berriro ere gero igandean finala jokatzeko. Beste batzuk arduratuago hor, ez da. Bai, noski baiet. Hala ere, esan berdego, ez? Ikusita nola zituen partida, amarreta utxeko parzial horrek minpiskat egin diola taldeari. Ba, buruziz kantzaratu ondoren parziala irabazi egin du Baskoniak, eta hori ere konton izan berdego. Egia da, oain dikan zortzi punturen aldea markagailuan badagoela, baino sensazioak desberdinak dira. Porzenta izugarriak lortu ditu orain arte Fenerbahçek. Bikoetan, hiruroeta maika, bai. Eta hirukoetan ere, hirurogitasi. Eta hor dago aldea, zazpitikan bakarra, ez bere ohiko jokoan lortu delako, hiruko marratikan Baskonia gorain arte, eta hori zuzentzen badu, bueltatuko da partidara. Eta hori zuzenduko du. Noski baietz. Okerrera ez da jungo. James Blasitz, Janga Bertans eta buruziz dira orain bostekoan. Bai, eta bestaldean, lehenengo minutuak izango ditu Kalinitzek, egaleko serbiarrak ere ematen dio bere taldeari, bai atzean baita horrean ere, eta orain Adam Jangaren gainean izango da, defentsa. Buruziz, Beseliren kontra zegoen hor. Hirukoa du Buruzizek, bai, begira, lehenengo asistentzia, zeni? Falta bikoitza. Falta bikoitza, Kalinitz eta Davis Bertansi. Hirukoa. Buruzizek, hor da, lehenengo asistentzia itxura zeukana, ez da, bertan zen kontra. Ez du baloia jaso, eta hor, irukoa sartu du, Buruzizek. Eta gero, errebote horren borrokan, uff. Denetik. Bai. Ba, oso gorra joango da partida, ez? Bueno, obradutxen proposamena argita garbi hautzen hasieratikan, talde oso fisikoa daukalako. Eta Baskoniak ezin du egin, ez?
lokomotipek egin duen gaingainan eukita Klasic gaingainan eukita eta buruzuz ere hor izutzeko preste gonarren begira, zer egin duen ez Lukasek Klasic eta buruziz James Zimmanek egindako pertsona bada sartu du Jamesek, baina ez du barri, noski baina, partiduan eta bai, sartu, berotzeko eta eskubutera eta bai. Behar du, Adamsen eta Jamesen puntuak behar ditu, noski badiru li, zara zai dagoela, baina bazte tuzte Jamesek behar du, zer bai gehiago Klasic eta Hanga Bertansen puntuak ere beharrezkoak dira Besaliren kontra buruziz, buruz buru. Baita oraingoan. Nagusida. Beselik ezin du. Bere aurka jokatu. Ez Lukas. Eta Fabian Koser, Fabian Koser deitu du Peratxabitzek. Ikuste zagun nola dagoen frantziarraren bizkar hori. Hickman. Bos segundu. Botea, buruz izaurrean. Urratxa, noski. Noski. Geroz eta denbora gutxiago, bote... Bai, baina Jamesen defensa zoragarri izan da, Hickmanen aurrean. Eta Juan de la Vega kaipatutakoa, Koser kantxara, sei aste eta gero. Bak, ez zuen, bizkarreko minak, lumbalgiak, baina esan zuen. Ausartu egingo naiz, egin beharra dukat. Lauko finalean taldeari lagundu egin nahi diot. Eta ea ba, Koser eta buruziz. James! Bertans, buruzen bila, ez ba, bikoa da, ez da sartuko. Ondo Blasic, bikain, bere borrokak beste, 14 segundu emango dizkio bere taldeari. Baina, taktikoki defensa honen aurka jokatzea ez da izaten erreza, ez? Blokeo zuzen guztietan aldaketak ikusten ditugu, desorekak lortzeko zailtasunak, oso talde handia da, Fenerbahce, fisiko aldetikan, ba... Egoera hoberenean iritsi da, ez, partida jokatzeko eta zaitasun izugarriak ditu bere sistemak lantzeko, orain arte laboratu txabaskone. James, buruz buruko egitera, azkenean buruz izi eman nahi zion. Lau segundu. Lau segundu eta buruz iz jokaldia antolatuz. Ez ba, perazo bizek ez da, Juan? Bai. Hori da, beste jokaldia deskatu du perazo bizek. Zeki aurti, eta sartu! Eta gero keino egin dio, mengura luan, ez egitea dagoen, Teo Papaloukasi, taldekideak lagunak ere noski Olimpiako zen eta Greziako selekzioarekin, eta keino bat egin dio begiarekin, eta armaietatik, hori, armaietatik MVP, lehen partiduan dekolo MVP-a ikusi dugu sekulako partidua inez, eta horrein bagian MVP-a benetan menez izan duena buruziz ere, aldarrikatuz, bera, honen ez bada izan gutxigatik izan duen. Gure zapabintzat. Buruziz. Koser dauka kanpoan. Erazoan. Bertansi. Blokeoan. Hori lengua da. Askotan zorrotzegi. Ibiltzen dira epaileak. Eta beste batzuetan... Aldak eta askatu du, adie, buruzizek. Min hartu du belaunean eta perasi aritzitzaion. Garrasika. Bantza gelditu nahi duela. Bediratu nahi duela nola dagoen belauna hori. Eskubiko belauna. Hori ikusten ari gara, medikuarekin. Ezkatzeko irudia. Bai. Ez du, olako hori behar noski. Dixon! Blasic du atzetik, Dixonek aurkitu du Bogdanovic. Koser dauka defentsan, ez da sartuko. Errebotea Bertansek. Osondo ari da izten, bere errebotea. Laura Kutxa Baskonia, hasi eran zalantza batzuk izan ditu, baino hau bai dela, ez, oiko Baskonia. Eta hemen ikusten dugu, peineta berriz. Falta bikoitza berriro Bertansi, eta dagoeneko Bertansen irugarrena da, kaso honetan antitxi eta berari, biei aderezi diete. Bigarren aldia Bertansi falta bikoitza adierazten diotena partia honetan. Lehen Kalinitzekin, orain antitxeki, kontua kontu, Letoniarraren irugarrena da, Eta ez dakite aldatu beharko duen Perasek bai badator, eta Kim Tili itzuliko da kantxara berorez. Baita Adams, Blasitzen ordez. Hor da errepikapena bai. Bai, bueno, ala ere, bueno, saiatzen ari zen, ez, bere ibilbidea egin nahi dik, sistema lantzeko, eta resi baten aurka, jokatzen ari zen. Diop!
ies egin dio eskuartetik baloia. Bai, eta hor James eta Adams aukera bazuten itxura batean biek, ez? Baina ez dira usartu, noski, txapelak ugari daude eta. Burusis zer? Ko zerren falta? Juan, Burusis? Ba, Burusis ere mandu, ez, bueno, alkiaren azkeneko txoko-txora ere mandute. Bai, ikusten ari gara. Eta tira, ba, Alberto Fernández. Medikuarekin, bai. Medikuarekin, hemen guztiak begira, kezkatu xamarrak, noski. Baina, bueno, irengo zaztakigu, zaztakigu. Egia da, bere reakzioa, bat-bateko izan dela, Burusisek. Mina sentitu du edo, eta Garresik aritzitzaion perasi, perasek ez zuentzun. Bigarrenean berrio Garres egin dio, coach. Eta orduan, babai, aldaketa eskatu ere zundu, baina... Bai, dena oso, oso azkar... Bai, Julbe orain gainera peraso gutxen gana joan da, esatera, ez da, zer ari den gertatzen Burusisekin. Ezakit, azken segunduan egindako jaurtiketa hortan, ez txakit ez zote duen hartu mina buelta erdi hortan, ez? Geoztikan ez da ibili oso gustora. Ezakit horri izan den edo geroxeagon. Dixon! Dixonek ikutu egindu hor, Jamesek, ondo! Ia, bita sortzi, iru segundu eskaz orain. Jaurtitzeko jabetza honetan, Fenerbahçek. Iru puntuko, ara, hain departitua, Partida oso ona ikusten ari gara, ez, egia da, kontra gauzasko izaten ari dela, ez, orain arte, laboralkutsa baskonea, baino partidan buru berlarri sartuta ikusten dugu, taldea. Fernandez jaunarekin, medikuarekin, horre barriketan Burusis, itxuraz bintza patxada okata, Tomek, oso urrunetik, jaurki egin behar zuen Dixonek jaso, azkenean baloia, datomen eskuetara iritsi da kanpora, 6 segundu, falta dio pena. Eta bonusean da Baskonia berazio hortik eta gizango eta importanteena, Burusis, antza osatu da, eta txalo zaparra dikain baten bat jaso ondoren, Baskoniako zalein partez noski, ba, berriro bat orkantxa. Bai, noski, hori xe da momentu honetan albizteik onena. Bai, jartu den guztia sartu delako, eta ez hori bakarri, ez taldearen izarra delako, ez, momentu hontan eta bere liderra, beharra dauka, ez, taldeak bazirudien mina hartuta zukala belaunean, baina eskerrak, ez. Eta mairu urte ditu, bere burua oso ondo ezagutuko du. Noski baietz. Antetxekin barriketan orain. Belaunak ere badira. Eskubiko belauna, ez, erakutsi dio hor kolpe txiki batzukin. Barriketan bai, baina gero errebotearen bila argi, eh? James, ea ba! Laugoitik, Fenerbahçe. Ez ba, Jamesen lehenengo hori ez. Kampoan da Koser! Pena galanta. Lastima bai. Merezizuen ba Koserrak ere lehenengo jaurtik eta sartzea, eh? Bai, bai, bai. Esan behar atzoko entrenamenduan, benetan oso fin ikusi genuela batez ere jaurtiketan. Ez da gauza bera, noski partia batean, baina gehienak sartzen zituen, eh? Berriro goitik, Beseli. Eta bigarrena da. Hori da bere jokoa, hor egiten du mina, izugarria gainaz laguntza txiki guztiak oso garaizki. Ordaintzen ditu, ez, aurkariak eta hemen ikusten dugu, ez, eskerronez egiten ditu laguntza Burusisek, baino ondo ikasita daukate mugimendu hori eta ondo bukatzen ditu Beselik jokaldea. Dixonek orain pertsonala Adamsi. Ez dago arnaz hartzerik partidu honetan, eh? Mugimendua betetzeko ere lan zugarria egin beharrean ikusten dugu Baskonia eta sistemak lantzeko zaitasuna. Eta Juan, Koser berriro ere eserlekura eman dio atzedena jangari hori behintzat egin du. Bai noski, minutuak izan ditu kantxan. Zuek aipatu duzue, ia bi jamete dara matzala jokatu gabe. Erritmoa ez dauka oraindik, baina bere taldekidei atxena emateaz gain, ba, noski, gauzak ere ekarpena egin ditzake kantxa barruan, esperientzia handia dauka, eta badaki bai, bere gorputza nola erabili, emankorra izateko bere taldearen zen. One faidak hiela gero, orain pero antitxen kontra. Bai. Garaibateko pibotak bezala, ez da, bizkarrez, buruz-buru, eta txek. Oain gutxitan ikusten diren mugimenduak ikusteko aukera daukago, ez, esan dezuna, buruz-buruz, bieta bateko defensa bendikan ez du proposatu, hor obrado ditzen taldeak, eta gian hor dauka, ez, itxune txiki bat, bigarren laguntzako zurruti gelditzen direlako, ez. Hori, ari zen eskatzen bera, ez da. Hiliri, begira darekin.
Adams. Ez urruntxo. Baina janga, janga alde guztietara iristen da. Buruzik ikusi du, zertarako ingo du nik alegina janga balin badago. 6 segundu. Ez. Ies egin dio hor. Eidura eman nahi zion baloiari ez da. Da, ies egin dio. Utsartea kantxan berriro ere. Bat, datu bat behintza garrantzitsua da. Beseli. Ikusten ari gara partidua ari dela jokatzen. Benetan, bai. Eta goitik bera gainera ez bakarrik baloiak txikitu egiten dituelako, zale guztiak ere esnatu egiten dituelako. Bai, mingarriak izaten dira saskitak eta horiek, ez aurkariaren zan, momentu enten Baskonia ezinean, ezin kudiaturik mugimendu hori eta horregatikan, ez laguntzak, behar da. Iragarkiak! Bogdanovic baloia eskuetan duela, ez Lukas, erasoan Fenerbahçe. 6 puntuko partidua da orain, Fenerbahçe aurretik da norgehiagoka guztian zehar. Datome, ez da sartuko, errebotea berriro ere Datomeri iritsi zaio. Antitxieman, iruko keinua, tiliga inganean dauka, orain bai, hau ez da ere, errebotea, zeinen eskuetan dago? Lurrean. Datome berriro. Ez da erreza, eh? Ez da erreza gero hemen baloi bat esku artean hartu eta jabetzari eustea gero, eh? Putzez, ari gara ikusten hor buruziz. Ez dakigu bat zer daukan belaunean, baina... Ez da gero zo, eh? Datomeren seigarren puntua da hau. Italiarra. Onto asko dakizue, Juan, hau ere NBA-an ibilitakoa. Eta gainera nahiko maila honean ibilira, inbat taldetan NBA-an, bestako este New York Knicks-en. Eta alter itzuli da Europara, bere garaian ere, batez ere lotomatikarekin, bueno, maila bikain erakutsi zuen Europan, baina horten koska bat gorago egon nahi du. Eta Euroliga irabaztea etorri da, Obradovicen eskutik. Demoraldi bikaino osatzen ari da, eta bigarren bosteko nena hautatu dute. Bigei bat orain tilik. Hori ere garrantzitsua da, eh? Moztu, sartu eta personala. Bai, eta uztarte honetan nik uste, Perasovicek ere aprobetsatu egin duela pixka bat, ez? Pazientzia banatzeko partidan buru berla risartuko dago taldea. Sistemak landu egin behar ditugu, jarraitu eta hemen patxada jokatu dute, ez? Atentzio izugarria erakartzen du Gurusisek. Adamsek ere bai, eta beti izaten daukeraren bat bizkarra rapatzeko, eta hori egin du, ez? Mozketa hortan kintilik. Bos puntura berriro ere, Laboral Kutxa Baskonia, finalean egotea dago jokoan, gogoan izan. Ez Lukas, presioa hundia orain Jamesek. Atera du, eh? Bogdanovici eman dio. Tabi gehi bat orain, Serbiar. Hausar gogor eta indartzu joan da. Hei. Ze buruzi zeukan zain, eh? Hala ere esan behar dugu, eh? Bokeran hori txuen fizikoa zora garria dela. Bai, eh? Eta hor... Buruan jo diola, esan du hor, atzetikan ikutu diola, ez? Latizeps epaileak. Irri fartzu, erantzut dio buruzisek. Irri farra ironikoa izango zen noski. Noski baietz. Udo eta Antitz dira orain haundiak. Datome eta Bogdanovic eta txikia ez Lukas. Talde oso altua dauka orain Fenerbahçek. Araze txapela ipini dion hor buruzizi Judok. Antitz. Galdu egin du. Bai, defentsa ona. Uztaipean zegoen epaileak baloia Baskoniari ematen zion, baina ikusi duzu erantzuna, ez? Zanak beste epaileari juntzaizkio gainera. Eta Latizeps epaileak esan du, txaron. Zait, ikusi ezagun berriro jokaldia, ikuste atzetikan helduta berak ikusi duela, ni kasu honetan agian ados nago, Baskonako jokalari bat ikutu duela baloiak, eta bai, iritzi aldatuko dute, baina nik usot kasu honetan asmatu dutela. Iruditan ikusten da. Perasovicek ere ez du protestarik egiten. Angulo hortatik an. Tiliren besoan ikutu du baloiak. Ez Lukas. Bogdanovicek James dauka gainean. Ez da sartuko, errebotea Buruzisek.
Adams. James Adarra, ederra ikusgarria. Hor gelditu da zintzilik. James pasea eman dion Adamsek. Eta nola erakutsi duen jauzi aparta daukala Jamesek. Ez bakarri beselik oiti bera, ez da? Hau bai dela, oiko baskonia. Ez Lukas. Judo. Buruz izen irugarren falta pertsonala. Hori bai, eh? Hori arduratzekoa da. Badoa Planenitz. Gudo partidua egiten ari da, eh? Oh, bere lana oso ondo betetzen du hor. Zazkiaren inguruan. Ederra, Jamesek sarri egiten ditu horrelakoak. Berak ere barru askatu egin du hor, ez da? Baina bi puntu, balio dute eta Udo gero bestaldean egin ditu bi, jaurtik eta gaigarria dauka eta gainera hirugarren pertsonala buruz izan. Ba, oso zerrenda luzea dauka, Fenerbahçek horregatik kargatzen du behin eta berriz, ez, jokoa barrukaldean jakitun, ez, taktikoki hor daude, ez, arlo eta xietasun hoietan, ez, ba, garaipenak edo porrotak eta horren jakitun, Obradovićek argi eta garbi kargatu du, ez, buruz izan. Irukoa, iru, iru, iru! Darius Adams! Orain taktikoki kanpo galdetik, askotan ikusi dugu denbora aldi honetan, ez? Barrotikan ezin bada jokatu, momentu honetan, ba, zergatik ez kanpotikan frogatu, eta jokalari hauekin ba, zalantza gutxi, ez? Hori egingo dutela. Ara, ez Lukas orain, Jamesena da pertsonala. Etekin izugarria ateratzen ari zaio Fenerbahçe, bonus egoeran egoteari eta ez dakit dagoeneko zenbat falta hortik eta egin dituzten, libren marratik, baina askotxo eta bestaldean ez ditugu inondik inora horren beste ikusi. Zazpi hortik eta lau sartu. Hogeita mazazpi eta hogeita mabi. James atzeden hartzera, Lasic jokora. Ba, eta faltaren arloan ere desoreka txiki bat ikusten da. Ez dirudi, hainbestekoa denik, baino amabi pitatu dizkiote Baskoniari, eta bederatzi Fenerbahçeri. Eta ikusita zenbateko gogortasuna dagoen alde batean eta bestean, eta zenbateko kontaktuak gehitxo iruditzen zaitez. Egia da. Batua gaizki eman dute, amarre eta bost. Amarre hori da. Eta hor bai dagola, ez, desoreka. Batzutan ez du ematen, baina garrantzia handiko aldeak izaten dira horiek, ez, partida estuetan. Ez Lukasek sartu egin du lehenengoa. Bigarrena, eukiko du orain. Ia bi minutu falta dira. Atzen aldira iristeko eta zazpi goitik Fenerbahçe. Adams! Eta Tili, hangaren bila. Irukin daude, Bertans, iru personalekin, Bertans eta Burusis. Adamsek berriro irukoa, baita hau ere, baita hau ere. To, hau da Darius Adams. Bai, bai. Hau da, ez, laboratutzaren ohiko jokoa, aurten behin eta berriz ikusten dituguna, zeharkako blokioietan abantaila txiki bat lortu ezkero, jaurtek eta apartak ikusteko aukera izaten dugu, eta bere onera, ekatzen, ari dira, ez, iruko marratikan porcentaia. Udok, bai Buruzekin, bai Planinitzekin, orain arte behintzat, nagusi da, eh? Epke Udo. Berriro irukoa? Hau ez, hau labur, lan iritsi da, baita ez Lukas ere, oso argi hor ez Lukas, eh? Goitik emango aldu, ez da, zain egon da. Dixon, irukoa da, luze. Ez, luze, errebotea Adamsek, ez dauka lagunik orain goz. Beraz, itxaron egin beharko du. Lan iritsi, ez, ikusi du Blasic, bigei bat, txaka Blasic. Ze ondo, mugitu dan, ez, bizkarrez ikusi du, ez, retrovisoretikan atzean zeukala defenditzailea, eta oso ondo, bukatzeko aukera izan du, datomenen falta ateraz. Eta utxartea eskatu du orain, Obradovićek. Abeste itxura badauka, honek, eh? Osean, esan nahi dut, amairu eta utxeko partzialarekin hasi da partidua. Bai, zerbait baldintzatu dute, ez, falta personaloiek partida. Ikusita, hau izango dela, bigarren jaurtik eta librea. Lehenengo egin minututan Baskoniaren zat, eta beste aldean amabi egin ditu Fenerbahçek, ez.
medikus puntutik gehitxo ala ere baindikan partidazo gelditu. Eta ikusi dugu hor Urusiz iruditu zait izotza hartuaz, ezta? Izotza apur bat belaunean ipintzeko. Bai, fisiko aldetikan oso ondo egon behar du jokalari batek horrelako partida bati aurre egiteko, ez? Eta oso ondo zeraman partida Jonis Brusisek hor zerbait zeintzitu du eskuineko belaun hortan eta geoztikan nik uste dut konzentrazioa fiska bat ere galdo egin duela, ez? Zoritxarrez hori gertatu da, hirugarren falta pitzatu diote. Hala ere esan behar dugu, ez? Asko gelditzen dela, berriz ikusteko aukera izango degula, oso jokalari sendoa da, irakurketa bikaina egiten du. Gainera. Bai. Final aurrekoa dela, lauko final batetan, hor irudia. Oso ona irudia hori. Gure kamarak jasotakoa dira, eh? Bereziki Euskal Telebistak hemen dituen kamarak jasotako irudiak. Rasitzek jaurtiketa gehigarria dauka. Lau puntuko partidua momentu honetan 45 bat segundu lehenengo zatia bukatzen. Bai, Rasitzena ere bai. Ba hortxe, egongo ez dira ba pozik Baskonia zaleak. Nola hasi den norgehiagoka ikusi ondoren gaitzerdi pentsatuko dute behar bada momentu honetan. Ez Lucas eta Blasitz azutik. Ona. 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 Ona, nola egin dezake ez Lucasek hori, ezta? Bai, nik utze dut zuela espero, ez? Hain azkar jutea segunduak, baino Blasitzen presioa oso zuzena izan da. Eta ritmo aldaketarik ez du erakutsi ez Lucasek, eta segunduak aurrea, joan zaizkio. Bai, konzentrazio usa da, bai, bai. Eta begira, partidua berdindu egin dezake. Orain Baskoniak atzetik etorri eta, baina horre, gogor. Ekin da, entzun, entzun, Baskonia, Baskonia hemen. Hoiek dira gureak, hoiek dira Baskonia zaleak. Laura Alkutxa, lauko finalean berrirore onenen artean. Eta estualdi galanta pasata gero, lehenengo minutuetan. Bai, oso gaizki ez, kantxaratu da, lehenengo bi minutetan asko sufritu du. Amaret eutxeko parte horrek ba, asko estutu du, ez, ba, Baskoniaren lana. Baina geoztikan etorri eginda pixkanaka, ez? Hor lortu egindu gueltatzea partidara eta oain ikusten ari gera, ez? Oso konzentraturik usten dugu talde guztia eta ez hori bakarrik. Sensazioak oso onak banatzen ditu kontuan izan da oso eskarmentu gutxi dagoela, ez? Talde hontan horrelako partida bat jokatu. Eskarmentu gutxi dago lauko finaletan, baina erakutsi dute jokalari hauek aurten, edozer gauzak ertatuta ere, hazi egiten direla, aurrera pausua ematen dutela, eta daukaten onena eman. Gaur ere arazo batzuk baditu taldeak, eta hala ere ba begira, ez nun dagoen, eta ze aukerarekin, jabetza... Berdintzeko? Bai, jabetza honekin. Pili, Adam Zenbila, aurkitu du? Lanin mitzkoian lanean. Adamsek, udo dauka. Gerri apurtu dio, eh? Ona, ona, ikusgarri Darius Adams. Ikusgarri, ze, okei, okay, udoren kontra, eh? Bai, hasi dira, irakurketa egiten, ez? Blokeo zuzen guztietan aldaketak egiten dituzte. Horren bila joan da Adams. Hor gelditu da, udorekin, eta nahi bezala gelditu du. Defentsa bat, behar du, defentsa bat, ez Lucas. Udo kanpokaldean. Lau segundu. Ez dagoela faltarik, ez Lucasek jaurti, ez da sartuko, bukatu da, bukatu da partiduaren lehenengo zatia. 41 ditu, 41 Fenerbahçek eta 40 Laboral Kutxak. Baietz, baietz, alda, alda, kantuan, zize puede kantuan orain Baskonia zaleak. Eta elkarrezketa buruzis egingo diote, entzun egin beharko dugu, ba, batez ere. Zer daukan jakiteko? Txoar Laukaz! Baskoniako jokalari izan dagoa, jokalari handia eta Baskonia zale guztiek gogoan daukatena. Elkarzketa horren zainen egon egingo gara, 41 eta 40, ea ba, Gurusiz. 14-0 beginning the jitters a little bit. What was the key to that, you coming off the bench, and how are you going to play the second half with those three fouls? Yes, the beginning don't start well. They score, of course, Fenerbahçe, they score all the shot. You come back, you close 1 point down now.
For me, it's very easy now. Don't play defense. No, I make joke. Okay. I try to play the same like at the beginning, and if I make foul, make foul. This is a game. Thank you very much. Good luck. Second half. Defentsa jokatu behar dutela lehenengoan ez dutela asmatu, baina besteek dena sartu dutela noski. Eta hauek buruzizentzat dira txalo hauek. Hemengo zaleen txaloak MVP esanez buruzizi. Ea belaunan lona daukan bigarren zatirako. 41 Fenerbahçek, 40 Laboral Kutxak atzeen aldia orain. 41 eta 40 esan bezala puntu bat bakarrik datuei errepasua, Josan. Esan nahi dut, alde batetik jaurtik eta libreak esan duzu, ezta? Bai, hor alde nabarmena dago, ez? 12 jaurtik ditu, Fenerbahçek 7 sartzeko, eta bitik bi, ez? Eta ez hori bakarrik, falta personal guztiak ez dute garrantzi berdina, ez? Alde batean ez dauka, ez? Garrantzi berdina Antitxen faltak edo Gurusizenak, edo Kalinitxen faltak edo Bertansenak, ez? Gehiago baldintzatzen dute, ez? Gurusizenak eta Bertansenak Baskoniarentzat besteak Fenerbahçerentzat, ez? Horregatikan azpimarratu nahi ditu. You had a little bit of up and down going off of the second quarter. How do you keep that intensity and maintain the consistency throughout the second half? No, we have a lot of up and down. You know, we make some turnovers, some mistakes that is incredible. Probably because it's semi-final. Just this gave explanation. If they play pressing and they have three point guards in the same time over there and we are not able to bring the ball, you know, half court, 8 second violation. So this means that we play really without concentration. Good luck in the second half, coach. Orcheva, Obradovicen. Itzak, Obradovic itzak ziren hoiek, jaurtik eta libreak aipatu dituzu alde batetik, Josan, eta bestetik, gero irukoetan ere hasi da Adams sartzen esate baterako. Bai, bere onera ekartzen ari dira, ez? Bere porcentaiak Baskoneko jokalariak egia da, ez? Hasieran oso gaizki hasi dituela, 7tikan bakarra sartuta zukatzelako, baino ikusita barruan jokatzeko zertasuna zeudela, kanpotik jokatzen ari da. Udo and Vesely in the middle, they've gotten to the basket a lot, got a lot of them, they've done a lot of damage around the basket. No, it's not easy play defense against guy who play very far, very hard. So it's difficult, but we must found a way. So we must help a little more with the sides and play more tough, passing the picks. So we will try. Great first half. Good luck in the second half, coach. Thank you. Alegin duko direla, ez dela noski erraza Oiuduren kontra jokatzea, oso goitik egiten duelako, ala iruditu zait behintzat, egia esan hemen hainbesteko zarata dago, ez dela oso erraza entzutea, ez da zer esaten duten entrenatzaileek entzutea, berba da zuek etxetik, hobeto entzungo duzu hori ere gertatzen da eta sarritan. Eta ardura, Juan de la Vega, niri Gurusizen belaunak ematen dit, ez dakit zuor gertu zaude, ez dakit ze itxura hartzen diozun. Bueno, behintzatezu... Babesik ez ezer berezeri jarri bere belaunean, lehen ikusi dugu bai lehenengo Alberto Fernandez, medikua, Isaac Alonso, fisioa bai bere belauna horrekin lan egiten, baina, bueno, aurpegira behiratuta, beti bezala, Gurusizek lasaitasuna islatzen du, lasaitasuna igortzen du, eta nik uste, ba, betiko Gurusize berriro itzuliko dela kantxara. Lesio izan eta gero, bai asan bi puntu, baina ez dizkiuman bere taldeari, baina, banoski, espero zen beste jokari batzuk ere agertzea, agertu egin dira, eta hortxe ba hasieratik hauxe da Baskoniak inoiz gertuen egon den unea partiduan. Hauek lehen esan bezala Euskal Telebistak apropos jarri dituen kamarak dira gure taldeari, Laboral Kutxari jarraipena egiteko, eta horretarako balio digute besteak beste zaleak ikusteko pozik, ikurriña eta guzti, eta baita jokalariek zer egiten duten ikusteko. Egia da ala ere Fenerbahçeko zaldeak gehiago direla. Eta hor, Perasovicen keinua, Putzeka. Bai, putzez. Baina horrela da, lauko finala da. Europako lauk talderik onenak daude hemen, eta finalera, final nagusira sartzeko, irabazi egin behar da. Puntu bakar batera dago orain, Laboral Kutxa, eta hauxe da, gertuen egon den momentua. Bai, eta ikusita nola hasi duen partida, kontuan izan behar dugu, ez? Zaitasun izugarriak izan ditu, berriz ere hasierako proposamena, Blazic aldatu ondoren, eta, bueno, ikusita nola defenditzen ari den, ikuste ez aukerak ematen dizkiola, ez? Perasovicek defensa hori gogortzatu. Ara, ze baloi lapurtu duen orain Blazicek. Adams, Zili, irukoa da, ez da sartuko. Errebotea Blazicek berriro, nondauka laguna? Kampoan, Adams,
Zortzi segundu gelditu zaizkio jokaldi honetan, eraso honetan. Hor, kamisetatik ebatu egin diote. Adamsek irukoa, ustaian jo bai, errebotea Dixonek, baina kamisetatik ebatu, heldu, garbi-garbi ez aldiote egin ba. Bai, desoreka dago, ez? Nik uste dut epaiketa honetan galtzaile horren arte nabarmen gainaz, laboralkutxa Baskonia, ez? Eta hori, nik uste dut zindela, onartu. Datome, lau segundu, beraz buruzburuko egin beharko du. Lapurtu, Adams ieman, Adams bakarrik, ezin izan du, jokaldia amaitu. Patxada eskatzen du Perasovicek, lasaitasuna, berriro hasta daitezela. Bai, baina bi defentsa on, erasoan ere ongi, bigarren zati honen hasieran. Goitik, Janga ez. Igerri egin dio. Igerri egin dio. Dudok, berari emanten dizkiote eta horrelakoak, lanen itxen falta orain. Aizfaiok bat ere gustatu, eh? Nola zerretu den Perasovic. Adamsek harturiko erabaki horrekin, orain no zuzenketa egin dio. Betik anjokatzeko oso horietan, eta tira, defenditzen jarraitzeko noski. Bai, baina Perasovic horretan sekulako meritua dauka, eh? Begira nola ziren Adams eta James, Perasovic etorri zenean, eta begira nola diren orain. Barazka zergatik. Blasitzen defensa oso gogorra delako Dixonen gainean, ez? Ez dio usten antolatzen bere taldea, hori da bere ardura, bere gainean, ba, zakur zarra bezala, ari da, ez? Jarraitzen segika, eta ez du, ez? Arnazalderik lortzen Dixon estatu batu. Ondo, Tili, oso ondo! Adams, Bogdanovicen kontra... Janga, aurretik ipini da lehenengo aldiz Laboral Kutxa Baskonia lauko finaleko aurreneko final aurreko honetan. Aurretik 41 eta 42 Laboral Kutxa goian markagailuan orain. Lehenengo aldiz esan bezala Bogdanovic, kanpoan Dixon, Datome kanporatera behar, antitxekirukoa. Bakar izago. Eskumutur oso fina doka jokalari honek. Pivot posizioan jokatzen du, baina irekita gonezio eta lurretikan izan ezkero aukera, ez? Jarpeketa hori egiteko porzentai oso nagortzen du. Adams, Bogdanovic defensan. Planinic laguntzera. Orain, Tili. Ez daukate horti biderik. Zortzi segundu, pazientzia, Blasitzek jaurti. Ez da sartuko, errebotea Datomek. Ez da izan erabaki ona, ez? Nire ikuspuntutikan defensako lanerako bai, baino ikusita zebero dagoen partida beste jokalari batzuk apurposagoa dira, ez? Erabaki horiek hartu. Eta Perasovic orain, kargu eske edo kargu hartzen? Ez dugu uste, bueno, ez dakite zuela horren ondo gokitu eta ikusten bere taldea erasoan, defentsan bai, gustora dagoela bere taldearen lanarekin, eta ez dakit, orain kargo hartu ote Dion Blasitzi, bigarren falta hori oparitu duelako eta dagoeneko taldeak, hiru minutu baino gutxiago bete diren honetan, honekin lau falta daramatzalako laurden honetan, esan dugu bigarren laurdenean, bere ala sartu dela bonusean, eta hori oso ondo baliatu dela Ferre Batzok. Zutan Perasovic, hori personala badelako eta bestaldean ez daudelako, ez da? Bai, ikusten ari gara, egia da, hemen itxu-itxuan joan dela, ez, Planinic laguntza egitea, baino Perasovic ez dago, ados, ez, palien erabaki horiekin, egia da, berandu xamar, iritsi dira, laguntza hori eskintzea Planinic, horregatikan aldaketa eta berriz buruz izkantza. Eta beste aldean? Beste aldean, jai. Beste aldean falta gehien dituzten jokalariak bidituzte, hainbat ditugu, Udo, Antich, Dixon eta Datome, baina Baskonian dagoeneko hiru jokalarik hiru egin dituzte, Bertansek, Burusisek eta Planenitzek. Eta Bertans, agur, eh? Bertansen partidua gaur ezta, eh? Orain arte, punturik ez, posteko valorazio negatiboa. Antichek biak sartu ditu. Hau ez da, kezkatuko, ez da urduri jarriko itxura batean bintzat. Adams, Bogdanovic dut defentsan. Jamesen bila ari da. Burusis aurkitu du, Udoren kontra. 6 segundu, berriro ere, Burusis bidea zabaldu.
Hangak irukoa du, bai, hau bai jokaldia, hau bai jokaldia, borobila izan da jokaldia hau. Eta 46 eta 45 markagailuan, ederki Hanga ondo burututako erasoa, dudarik ez. Hori da bidea, Bogdanovic, James dauka defensan. Ai, eskua sartu du, digo, zer ez oso garbi ikusi duela, balea lapurteko aukera, baino, kontakto txiki horiek alde batean ez dira pitzatzen, ez, eta horregatik han. Bai, bai, Hanga ere hori xeari da esaten, bai. Eta antzer, hemen bai, eta antzer. Kontakto txiki horiek, ba, mina asko egiten dute alde batean, eta bestean ez, horregatik han buruziz, bain eta berriz, hitz egiten, ez, epaileekin, Perasovic ere bai, egia da. Arreta gehiegi jartzen ari gerala, ez, epailen gan, baino nik uste dut ikusita nola dagoen partida... Bai, baina partidua inberdinduta bai, doan ez, ez da? Bai. Hain orekatua dagoenez, erabaki horiek garrantzitsuak dira. Bogdanovicek sartu egin du, lehenengoa, 8 puntu orain arte. Defensa gogorrak mesede egiten diote beti talde luzeagori. Bigarrena ere bai, 48 eta 45. Adam Serasoan. Eta Fenerbahceko zaleen burrumba izugarria orain. Buruzis eta James. Tili. Gorputza atzera, ona, ona, Tilirena, ona. Arrazoi dute? Bai, bai. Arrazoi dute, eman egiten diete eta han ez dago personalik. Bestaldean bai. Ez Lukas. Eta Bogdanovic. James dauka defensan. Gorputzarekin. Kateatuta gelditu da. Buruzis aurrean oso loratuta. Ez, errebotea ona Buruzisek. Adamsi eman dio. Kontrarasoa egiteko moduan. James dago zain. Izango alda. Falta atzetik, bai ez Lukas. Izango alda. Eta burrumba. Baskoniako zalek oraingoan burrumba. Ironi azbetetiko txaloak eta txistuak. Amazazpi falta dara matza Baskonia partiduan. Hau da Fener batzaren amaika garrena. Bada baldea, bai. Puntu makar batera eta erasoa orain. Laboral Kutxak. Adams, ez dauka lagunik. Buruzisek iruko keinua. Ez, markamena eskatu dio Adamsi, bien bitartera bota du eta. Bai, ondo kokatuta zeuden, bai James eta Adams zainez. Pase horren bila, baina hor tartea bota du tamalez. Eta horregatik han markamena. Eta orain, Fenerbahceko zaleak izugarri, eh? Danak batera, bere taldeari babesa ematen, noski. Ez Lukas, ez du berriro berrogeza bera egingo, ez da? Ba, jokalari aparta da, eh? Beti egon da, ba, bai Espanuliz eta Manzarizen itzalean, baino oso jokalari interesgarria da, ez Lukas. Ez du sartu. Errebotea. Bazkenean Hangak ukitu du, baina nik esango nuke Datomek. Datome izan dela, aldez horretik baloia ukitu den azkeneko jokalaria, beraz uste dut hor agian hanka sartu duela hungariarra. 14 segundu izango ditu erasoan Fenerbahcek, ez Lukas. Eta Antic, ez dauka jaurtiketarik. Datome, Hanga du defensan. Gorputza atzera, garbi, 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 eta ondo, oso ondo. Ze ondo baliatzen bai, duen, bere gorputzkera bai. Oso jokalari altua da, eskumutur zoragarria dauka. Horregatikan, egin zuen ibilbidea, ez, NBA-ra, eta hemen erakusten ari da, ez, ze garrantzia daukan, bere lana betetzeko talde honetan. James, bakarri dago, jaurti, eta sartu, oso ondo lagundu dio. Horrek bai, eh? Bai, bai, oso ondo lagundu dio Buruzisek, erre. Bai. Bibiren kontra, ekin da ekin, azkenean jaurtik eta aurkitu du. Pasabidea, iriki dio hor Buruzisek, eta patxadaz, jokatu du berriz ere Jamesek. Lapurtu egin dute baloia, Baskoniako, bado atili. Ez Lukasen pertsonala. Baina hauetxek dira. Adierazten dituztenak, noski. Bai, neko ondo jokatzen du, ez? Arlo hortan zentzu duen Fenerbahce guztiak. Jakitun gaineaz kontrarasoan bidez opari gutxi eman berdizkiola Baskoniari. Utxartea kantxan, 50 Fenerbahcek, 49 Laboral Kutxak eta jabetza Gasteiztarrena da. Berriro ere Laboral Kutxa markagailuan aurretik ipintzeko jabetza. Adams eta James dira txikiak Hangarekin batera, Tili eta Buruzis handiak. Adams,
Udorekin dago orain Burusis. Nunda laguna? Antich laguntza ematera aurkitu du. Eta? Baloia Fenerbahçe-rentzat. Ez dute faltarik ikusi hori paile. Pera zei jarraitzen du, Lehen Rizitzekin, orain berri Rizitzekin, lehen Latzitzepsekin, Kristolurekin guztiai, arizai belarria jaten, baina ez du emaitzarik ematen Perasen berbaldiak. Ez Lukas. Bera bakarrik, kanpoan dauka Anti, txirukoa da bakar-bakarrik. Hau ez! Ba, saltori gabe, ez da, bi hankak lurrean zituela, baina ez du asmatu. Adams orain Antintzen kontra. Berriro ere goitik ipini daiteke, jokaldi honetan. Falta garbia atera dio, irakurketa azkarra egin du, desoreka nabarmena. Hor ezin du, defenditu Antitzek. Adams ere. Beseli. Hirugarren falta egin berri du, bai. Pero Antitzek beraz zalkirako bide hartu du, berarekin batera Slowkas doa, eta Beseli eta Bogdanovic azebikoa berriro kantxara. Horain handiak Beseli eta Udo, barrukaldean. Ea ba, berriro ere goitik ipintzeri daukan laboralkutsak, behin ipini da, Burusis, bigizton ditu gainean. Txapela, Udok, berriro ere Burusis. Gogorre, gogorre, Efke Udo. Gogorre eta denetik. Haze bidorre, izan dituen aurrean. Dorre bikiak hortxe Udo eta Beseli. Gainera, aleginduko da? Bai. A falta orain, merke-merke, azagitiliri edo Jamesi. Blokeoan itzatuta geratu delako, bai, tiliri. Nik esango nuke horre, eman egin diotela, eta Burusisi? Bai, baina zergatik anjarritu, ez? Bide hortatik an ikusita zego gortasun nahi pintzen ari da, ez? Zenerrotxe. Bai, baina. Bai, bai. Epaileen lana. Nundago, ez? Nundago oreka eta epaiketa. Sengelia, ez da iritsi, berak nahi zuen, baina eta Korbotxok oraindik ez du segundu bat bera ere jokatu. Faltan botatzen du, taldea. Bai, noski. Toko Sengeliaren lana. Biaku, txerrebotea jangak. Ba berriro, ze hortxe dago kateatuta, berrogeita hamargarren puntuan Fenerbahçe. James. Ona laguntza, Hau beste mundu baten bizi da. Hau nun dago, hau zeruan dago, beti goitibera dator, ez da? Ze Jamesekor gaindituta zeukan Dixon, baina ederki etorri da, laguntza ematera goitu. Ez du amore eman behar, Baskoniak noski, eutzi eta ekin. Iruko Adamsek, bo! Iru, Darius Adams! Berrogeita mar eta berrogeita mabi! Bigoitik! Zutan, ikusten dugu momentu. Baina, nola defenditu hori, Josean? Posibilote hori defenditzea. Ba, horregatik, ala ere, iru segundu bakarrik edutu ziren, eta horrelako saskirak eta lortzea oso mingarria, ez, Obrado Bitxentzat, horregatik, purrusta da. Jacksonek erantzuna. Eta banengoen ba. Oraindik bizirik geldituko ote zen baloi hori. Bertans da orain kantxan. Gogoan izan hiru pertsonalekin dagoela. Aita Burusis ere. Ea, aukera dokan, azaltzeko erasoko joko hortan. Bertans ere. Burusis. Horba, hiruko alegina. Ez. Jangek ikutu. Oso ona. Eta berriro, Beseli eta Bertans. Orain Burusisek. Ez da hori. Pena galanta, Pena galanta. Bai, baina momentua zen, ez? Bai, bost puntuko aldea lortzeko horregatikan egin dute bai Bertansek eta Burusisek apustua. Goitik hau. Ez da sartu. Falta da Burusisen gainea. Datomerena. Datomek, bai. Kargatu egin duke egi eta desorekatu Jonis Burusis. Ala ere hau da laugarrena. Oraindik, beraz, oraindik ez du jaurtiketarik izango Baskoniak. Hemendik aurrera bai. MVP berriro Burusisi. Bainoski. Bainoski. Zaleak. Zaleak. Babesa emanez. Laboralko txari. Bigoitik. Adams. Burusis aurkitu du. Bertans. 8 segundu. Beseli dauka Adamsek aurrean. Zalea izango da bere kontra irukoa egitea. Orduan sarrera. Ona! Ona! Asida Darius Adams, bereak eta bi eginez. Eta utxartea eskatu behar, noski.
Obradovic. Izugarri ondo Adams, Osean. Bai, eta ikusten ari gera irakurketa zuzena egiten ari dela Baskonia, ez? Behin eta berriz blokeo, zeharkako blokeoien bidez aldaketak egiten ditu. Hasieratikan, ez? Proposatu du hori Fenerbahçek eta desoreka lortu ondoren jokalaria handi bat, 2 metro eta 10 zentimetrokoa bezeli bezala Adamsen aurka galdetzen bada edo Jamesen aurka buruz-buruz jokatzeko beti izaten dute parada, ez? Eta horregatikan ari dira behin eta berriz horren bila eta orain patxadaz eta zuzeguz eskuz-eskuz jokatuz 8 metro inguru hortan lortu arte nahi duten jokaldea. Dario Adams. Barcelonan gogoratzen duzu, ez da? Gogoratzen duzu Barcelonako luzapena esate beharterako. Ero Panathinaikosen kontra Oakan jokatutako partidua. Mutilonek doaiak ditu. Nik uste, benetan, Perasovicek motzean lotu duela lehenengo askatasuna emanez, ez da? Eta bien arteko konfiantza horretan, hazi eginda asko jokalaria. Eta begira nola dagoen, Obradovic? Gorri-gorri eginda, ez? Beak ere ikusten du. Zalantzan partida, momentu enten, konfiantza izugarria daukala, ez? Laboral Kutxak ikusten du, aurre egiteko kapaz dela Fenerbahçe handi bati eta zergatik ez pentsa, ez? Hau dela momentua, alde txiki bat lortzeko eta urduritasuna beste aldea jartzeko. Dixon! Adams dauka gainean. Beseli eta Bertans. Gogoan izan Bertansek hiru dituela. Ondo egin dio, ondo egin dio orain Beseli. Buruz burukoa. Azkar beharko du, Jamesek. Eta orain burrumba izugarria da, eh? Laboral Kutxari eraso egitea tokatzen zaionean, burrunga haundia da benetan, hemen. Baina horretara ohituta daude, Laboral Kutxakoak. Ez daukate horren beldurrik. 4 segundu eta Jamesek, irukoa! Ez. Ez da sartu Beselik errebotea. Ez dute aurkitu desorekarik, aldaketarik ez du egin du. Ez du egin azkeneko defensa hontan Fenerbahçek eta horregatikan erabaki hori hartu beharrean ikusi du bere burua. Datome! Oh! Oh! Ona, ona. Oso ona. Utsartea beraz orain, Perasovicek. Bikaina jaurtiketa, eh? Eta zein ondo ikusiko dugun hemendik. Ederki, eh? Goiko zeruko kamara honetatik, ez da? Urruti xamar zegoen laguntza egiten buruziz eta punteak eta egitea... Berandu. Bai, berandu dituzte. Baina, noski, eurek ere sartuko dituzte. Bai, eta gehiagik behartzure zindu buruzizek laugarren falta pituziko arriskoa daukalako. Eta horregatik, gutxienez, punteak eta egitea itzal pixkaz, ea, datomek utz egite zuen, baina behin eta berriz ari erakusten, jortzitzaile peto-peto dela. 19:6 irukoetan, Laboral Kutxa. Eta Fenerbahçeren datuari begiratzen baldin badiogu berriz, 13:6. Hortxe-hortxe dago partidua, eh? Hortxe-hortxe dago partidua, baina zaleak ikusi ezkero gozatzen ari dira. Seinale ona da hori, baina noski, Ja, bibider egonda, goitik, 4 puntuz. Goitik, une batez, aurretik ez da. Eta Perasovicek pentsatu du, seguruenik. Oraintxe da unea. Ez da dila joan, Fenerbahçe, eutxi. Zalantzak sortzeko beste taldean. Bai, bueno, momentu txogat ere izan du bere alde Laboral Kutxak, ez? Hor, puntu baten aldea aldortu du, iruko marratikan ere saiatu eginda, bi jorteketak inditu, bai Bertansek eta bai Buruzizek ez dute lortu, eta berriz ere, irauli egindu markagailua, ez? Puntu bateko partida. Baina jokoan, ipintzeko orduan ere, arazo. Eztasun izugarriak. Elduta daude, ez? Bai bat eta bai bestea. James Gora. 10 segundu, Blasic eta James. Bertans, ez daukai aurtiketarik oraingoz. Aurkitu du Blasic. Eta kendu egin dio datomeko aleia. Bai, oso mantxu mugitu du, ez? Ezin da inbestek elditu gaur baloia azkarrago jokatu behar da, eta Blasicek hor zalantzak izan ditu. Hor geitxo datomek aukera izan du, ez? Ikusteko, bai, baloia, erakutsi egin dio. Dixon, Blasic du defentsan. 8 segundu. Beseli,
Ez, errebotean oski. Jokaldi bakarra eskatzen du Perotxo Etxek, bai, jokaldi bakarra. 15 segundo horatzen dira. Jokatu egingo ditu bere jokalariak Burusisek. Bakoitzak nun jarri behar duen. James, Burusis, iruko keinua eta jaurtiketa. Taulan eta barrura, kristalean eta barrura. Begira nola bukatu den hirugarren laurdena Laboral Kutxarentzat. Burusisek suerte apur batekin. 55, Fenerbahçek 57, Laboral Kutxak. Albiste onak hemen, 55 eta 57, Berlinen aurretik da Laboral Kutxata, Valentzian ere irabaz egin du Reala Kutxata bat, Oiarzabalek sartu du gola, beraz demoraldia ondo bukatu du Realak, berrirore gazteen golei esker, Kutxata bat, Valentzian irabaz egin dio Realak. Eta irabaziko aldio Laboral Kutxak Fenerbahçeri, Josean. Ba, nahi duen lekuan dauka momentu enten Laboral Kutxak partida, ez, hasieran oso urduri ikusi dugu, zin harturik, ez, neurria partidari, baino hausan helburua, ez, hamar minutuko partida jokatzeko aukera izatea. Eta aurretik hasita? Eta dagoeneko aurretik, ez, eta ez hori bakarrik, urduritasuna eta kezka urpegiak beste aldean ikusten ditugu. Bai, noski, Fenerbahçerentzat porrota da, finalean ez sartzea. Burusis, Uduren kontra. Bizkarrez, buruzburuko eginez, alde batera, bestera. Ona, Burusis! Bera ere pozidago! Zenbat kostate zaion, urbintzea, saskira, ezin gainditurik, ez, kolpeka, talka eginez, Uduren lana oso horra delako. Datome bestaldean, Bogdanovic, ez, laburra, errebotea Blasicek, eman antolatzaileari, azkar, hori da. Orain James, ez toka zertan joan berrik hortik, irukoa da, bai, iru, Ioannis Burusis, zer da hau. Eneba da, izugarri partidu ona egin ezari da Laboral Kutxa, momentu honetan, zazpi goiti. Eta arte borroka hortxe, Bexeli eta Bertansen arteko boloka, baloia bestaldean zegoenean ikaragarria izan da. Kanpoko jaurtik eta ez, errebotea, Udok. Berriro bai, oraingoan sartu egin. Bai, bigarren aukera horiek oso arriskutsuak dira. Momentu honetan nekea izugarria erakusten dute, ez? Baskoneko jokalariak hala ere oraindik jarraitu behar da. Atzetik handagolako Fenerbahçe, ez? Eta konfiantza izugarriarekin ikusten dugu. Iruzkoa berriro. Hau ez. Blasic errebotearen bila enuke esango da. Hor tartean sartzea ere polaria dauka, ez da? Meritu dauka. Hau da, Burusisena, buruzburukoa. Eta gira, harrigarria bada ere, lehen kontakto txiki batzuk ere pitatzen dira, eta hemen utzi, eta jarraitu. Dixon! Gozatzen ari da, Burusisena. Dixon barruan, Veseli, Udo, aurkitu du lekua. Urratxak ere gonzitatzen. Urratxak izan dira. Bai. Nabarmenak iruditu zaizkit, eta Perasek ere, kasonetan lasaixiago. Baina protesta egin du Latizep zepaile alboan baitzuen. Baina niri nabarmenak iruditu zaizkit, Josean. Jaurtik eta libreak izango ditu estatu batu errak. Bai, lehenengoa bai. Dena den, Veseli lesionatu zenean. Ordura arte Veseli zen, gehien jokatzen zuen gizona. Defentsiarik onena, puntuetan danean. Eta Udok, aukera hori gero nola aprobetsatu duen, nola atera dion, ez da, etekina. Hala ere nabaritzen zaio Veseliri, erritmoaren falta, agian horregatikan ari da Obradovic bere lana kudeatzen. Burusis. Ona berrirore, mingaina kanpoan. Burusis mingaina kanpoan, seinale ona da hori, pozi dagoen, gustora dagoen seinalea da hori, konzentratuta da ere. 7:40 partidua bukatzeko, Dixon, Blasic atzean duela. Bertans, ez, Bogdanovicek irukoa. Ez da sartuko, jangak ikutu. Dixonek baloia hartu. Zaiatu da James, baino. Datome, ona bertan zena, pertsonala Datomek.
nola jartzen ari den partida Fenerbahçerentzat. Asko ari da okertzen ezinean ikusten dugu. Eta laugarrena, Datomeren laugarren falta pertsonala. Lau faltetara iristen den lehen jokalaria partidan. Auskoari ezin buelta emanez Blasic, baina hor ere bertan zena meritua, ez da nola ikusi duen paselerroa, txak! Beak ere ikusi du, ez, taldeak defensako lana behar duela, erasoan ez dauka protagonismo gehiagirik gaur, ez ditu gainaz aukerak, baino pentsatzen dugu haindikan aukera izango duela, azaltzeko erasoko jokordan. Blasic, eta Bogdanovic, eman baloia Blasicek. Ba. Beseliren kontra, Kenua, ez. Hoi ez da bere lana. Ez ba, ez ba. Zutan Perasovic. Bogdanovic eta orain Dixon bakar bakarrik. Ez da sartuko. Erreboteak Kalinicek. Bogdanovic. Kampuan, Antic. Ez da hau ere. Janga, badoa bakarrik. Prezipitazio utxean ari da jokatzen Fenerbahçe. Alako batean adieraziko dute kirolgabetasun falta. Ze... Iru daramatzate dagoeneko kontrarazoak modu nabarmenean azten. Eta oraingoan bai, balkoneako askoneako aulki guztia altxatu eginda. Arnaz ez dukan nola datorren azten nolako lan egin duen. Bihotza dena eman du kantxan Blasicek. Az, aldaketa askatu behar izan du. Gainera aurreko erasaldi horretan pixkate nastu eginda. Baina ala ere txaloa jaso du Perasovicen partez. Ez da, Juan. Orain, orain ardura Fenerbahçekoena da. Bai, bai. Laboral kutxako itzi dago. Gainera buruz ez dauka patxada emango dion jokalaria. Jamesek irukoa. Bai! Bikoa. Ez bikoa da, bikoa da, bikoa da, baina barrura sartu da Jamesena. Honek ere balio du. Zazpi goitik berriro ere Laboral kutxa Baskonia finala. Geroz eta gertuago dauka Gasteizko taldea. Eta ikusten ari gera, Fenerbahçeren azkeneko bi erasoalde horiek prezipitazio utzean jokatu dituela, ez? Ez dute aurkitzen nahi duen jokoa, orain bai lotura barrukaldean. Zulukaz, Zulukaz eta bezin. Bai, Buruzusek ere ikusita nola dagoen partida ezin ditu erre, ez? Falta personal horiek eta ez da joko meni hain gertu jokatzen badu bezelik saskitikan, horregatikan, hor zentzudun, jokatu du greziarrak. Adams. Iruko du Adamsek, ez ba, hau ere labur. Pinta hona zuen ba, gure ikuspuntutik pinta hona zuen, baina gutxigatik ez da sartu. Egin dira horrelakoak, ala ere bos goitik, Beselita bertan. Segin behar dute, lanean, taldeko defensa bikaina delako. Kalinicek ez du jaurtiko irukorik. Barrura Beseliri berriro, bos segundu, gorputza atzera. Ona, otorea, Oso ona. Bai, horrez zeukan zereginik bertan zek, urratz horrek atzera egin ondoren, abantaila txiki baldortu du eta bertan zek ezin zuen ezte askorik egin. Hanga eta buruz izan errezta eta ona. Bea, bea lehendik anpitatuta zeukan, baina ez dugu falta. Pitatu behar ez zutenean, pitatze dituzte faltak. Personala denean ere, bai, bai. Abantaila kendu. Ez zin da onartu, badakit, baino, ikusita nolako bidea daraman epaiketa honek, ba, ez da, harritzeko. James, Adams aurkitu du. Berretere, amalau segundi izango ditu erasoan, ez Lukasen kontra doa Adams orain. Eta baloia, galdu egindu hor, hiru gizon etorri zaizio, gainera. Bai, bai, nahaztu egindu abea, ez, hori txuitxuan, hiru defenditzaile eta ondoko marra zeukan Adamsek, eta irten biderik ez du lortu. Ea ba, iru puntuko partidua da, bos minutu eta hamar segundu falta dira. Ez Lukas. Fenerbahçekoak, zaleak, esan nahi dut, orain, taldeari babesa eta auspoa emanez. Ez Lukas eta Antic. Anticek, Kalinic aurkitu du, honek Beseli. Beseli ari da horrein gando, eh? Utsartea. Utsartea kantxan, Perasovicek eskatuta, 65 eta 66. Tonight is gonna be a good night, esaten du kantuak. Gaua ona izango dela. Ea ba, Baskoniarentzat, Laboral kutxarentzat den gaurko gaua ona. Irabazi duelako noski. Goitik da markagailuan, 65 eta 66 une honetan. Ta Beseli artista da, jendea berotzen, bai, bai.
Behin eta berri zali da, ez, besoak altxatzen. Baina Baskoniako ekere badakite, taldeak laguntza behar duela. Ea, lehenengo baloia jokoan ipini. Lauta berro eta maika, partidua bukatzeko bat goitik laboral kutsa. Adams, Hickman du orain defentsan. Hori ere kontaktua da, eta horregatik anperaz oso azarre ikusten dugu, ez, epailegin. Adams, bera bakarrik, ona! Izugarri jokaldi aparta Darius Adamsek. Ez dio importa, berak berea du playground. Asko sufrituta, eh? Talka eta talka eta ala ere egoskor gizona. Adamsek momentu honetan 16 puntu dauzka. Hickman 5 segundu, Antich eta ez Lukas. 2 segundu, Antich. Ez da sartuko. Aze defensa. Ala ere Beseliren eskuetara iritsi da. Bai. Ez dut zeirik ikutu. Baloia laboral kutsaren zada. Eta momentu garrantzitsuan gainera oso. Hori etzego ez zalantzan ipintzerik. Baina eskerrak asmatu, horrengoan asmatu duten epaileek, ze bazirio dien, jokatzen usten jarretuko zutela, arazori gabe, eta nik behitza sorpresa hartu dut ikutsi duanean, Ritzitz epailea baloia Baskoniari ematen. Lau minutu faltan, Adamsek baloia esku artean. Jo egin beharko du, Bogdanovicen kontra. Hanga aurkitu du. Eta dagoeneko eraso kantxan. Itxura batean gustatu egite zaio Adamsi joko hau, eh? James aurkitu du, Gurusiz. Kanpo kaldean da Hanga, irukoa da! Ez. Errebotea pero Antichek. Ez du azkar jokatu nahi ez Lukasek, oraingoz behintzat. Inork ez du oso garbi ikusten zer eginen hemen ere. Kalinic. Laugarrena, Baskonaren laugarrena. Gaurden honetan. Ez dago jortiketarik. Gura falta zaio, operazio bitxi ere agoan, eh? Zintzurra guztitzeko, bai. Bai, bai. Danoi, ez da? Bai, bai. Baina begira, Fenerbahce zaleak ere nola doden. Ez dute partidua ikusi ere egin nahi. Begiratu ere ez diote egin nahi partiduari. Kalinic. Eta... Ez Lukas. Anti txirukoa, ez. Errebotea. Gurusisek, nola ez ba. Itz egiten, Adamsekin. Dagoeneko bederatzi errebote dauzka. Adams, bidea aurkitu dortik, orkutza atzera, ba, ez, da sartu. Arruan ikusi. Eskotan sartzen ditu, bai, horrelako. Arruan ikusi. Jarraitu inber, defentsako lanean. Hiru minutu, hiru goitik. Garrantzi handiko defentsak izango dira, hemendik aurrera. Bogdanovic. Gazterik honen aigaz. Lapurtu. Ez. Lapurtu ez, baina gutxienez. Baloia kanpora bota Hangako. 5 segundu. Kautxartea badezpadan, ez da? Obradovicek. Bai, ez du garbi ikusten. Garrantzi handiko erasoaldia. 5 segundu bakarrik gelditzen dira. Alboko marratikan aukera izango du. Jokaldia prestatzeko eta horregatik. Hau xe da, Fenerbahcekoen aurpegia eta hau berriz laboral kutsakoen poza. Oraingoz bai, 2:48, 65 eta 68 markagailuan, zergatik ez, esaten du, ez da? Laboral kutsa Baskoniak ona Berlinera ekarri duen kamisetaren leloak, zergatik ez, why not? Zergeno? Eta zergatik ez, eta? Bai, zergatik ez. Orain arte ikusitakoaren arabera, partida irabazteko moduan badago laboral kutsa. Bai, eta momentu batzuetan nik uste dut gehiago dela erakutsi duela, ez? Laboral kutsa Baskoniak partidan zehar, egia da, zailtasun batzuk izan dituela, eta hala ere aurre egiten dio partidari, ez? Azpimarratzeko jokalari guztien lana, ez? Baina oso lan iluna ari da betetzen berriz ere Kintili, defensa gogorrak ipintzen, kontaktuak bilatzen, Beseliri ba, erakotzen, ez, aukera guztiak, eta txalotzeko partida bertu. Bertan zen puntua botatzen ditu faltan. Bai, nik uste dut gehiegi baldintzatu dutela, ez, hiru falta horiek jarraian, eta geostikan ba, zerbait ikuspuntu hori galdu du, ez, erasoari begira. Hala ere, jarraitu inberdu. 5 segundu, jabetza honetan, Fenerbahcek, ea ba hori defendatzeko gauza baden laboral kutsa. Tili Beselirekin, Dixonekin Adams, eta Bogdanovicekin James. Bogdanovicen bila, lau, irukoa da, ez da sartuko.
Baina Udok errebotea Bogdanovic berriro ere datome bakar bakarrik. Ez da hau ere. Errebotea hor suerte apur bat ere bai, Laboral Kutxak, baina hori ere behar da. Bai, baina partida aurrera joan ala horrelakoak ere gertatzen dira, guztiak ezin dira sartu, nekearen abaritzen da, eskumbuturrak ere gurrezkoak bihurtzen dira, eta datomek ez du ohiko jaurtiketak egin, ez? Beixa martikan atera du, jaurtiketa hori. Tili! Falta. Eskerrak. Atzetikan bultzekin diotelako gainaz, nabarmen. Ona, pasea. Bogdan horitzena, lehenengoa. Jamesek ona pasea, Hor, nola keinua lehenengo, eta Tili ere... Atentzio izu harria erakartzen du Jamesek, ez? Oso zitala delako, erasoko joko hortan, desoreka lortzen du. Entzun, si se puede, kantuan Baskonia zaleak. Kantatu aldutenak, ze gehienak imaginatzen dut, bihotza izango dutela, txiki egin da. Ondo, Tili. Garrantzi handiko, jaurtiketa libreak hauek, eh? 12. Puntua du, frantziarrak. Partia itzela, ari da jokatzen. Hau ere bai! Eta irutik iru jaurtiketa libreetan. Bita mazazpi bos goitik. Irutxik irekin, orain irutxik irekin Obradovic. Dixon, Slokas eta Bogdanovic aliberean kantxan. Bai, baina taktikoki beti Perasovicen atzetik dabil, ez? Lortu nahirik oreka eta horrek islatzen du, ez? Nahiko garbi Perasovicek daramala, aginte makila. Hor, Kurusisi, kolpea jodiotela eskatu zuen greziarrak, baina Slokasek erraz, sartu du orkola zutzilu eta baloia. Berriro Kurusisen bila. James aurketu du, 10 segundu. Goitik, Kurusisi. Bi gizon gainean. 4 segundu. Falta, atzetik egin dagoa bai. Mugimendu eske, Kurusis, ez? Mozketa horiek, faltan bota ditu lako, bieta bateko defensa egiten diote orain, hemen ikusten dugu, ez? Argita garbi. Eta Tili bai posizioa lortzen, baino janga geldik horregatikan, ez? Esan dio, mugitzeko, eta, bueno, laguntzak eskintzeko. Obradovicek esan du, hiru antolatzaile dituela Laboral Kutxak. James, Adams eta Kurusis. Entrenatzaileak zenbat ditu? Ze orain egiten ari dena, entrenatzaile lana ere bada hor kantxan, eh? Noski baiet, hori ere egin behar da, ez? Perasovicek ez dauka aukera, ez? Zuzenketa horiek egiteko. Eta barruan dagoen jokalari batek hori egiten badu eskertzeko lana izaten da. Sufrimendua eta gozamena zein gertu dauden. Irudi hauetan garbi ikusten da. Lehen beste neskagazte bat ere ikusi dugu, ez da? Ez du behiratu ere egin nahi. Bukatu dadila partidua, ja! Hau gitira ba, momentuak. Gozatzeko. Zeskar mentua duen Kurusisek, zenbat denbora hartzen duen, arnaz hartzeko eta dira, pixkat atxeen hartzeko, jortik eta libre horretan. Oso ona, garrantzitsua Hortiliren errebotea. James, Kurusis atzean dauka. 4 segundu, ituko da! Ez, Tili errebotearen bila, ez Lukasen eskuetara iritsi da. Jarritu ima. Bat eta hogeita zortzi, ez Lukas. Ona defensa, Jamesen. Ez diotziko Jamesek. Ona, Adamsek ikutu. Falta, datomaren falta ikusi du. Ez Lukasek irukoa, ez, errebotea jangak. Eman Adamsi, azkar bestaldera. Bada dagoeneko bestaldean. Bai, azkeneko minutuan sartuko da, partida, ez, eta... Laugarrena, Kurusisek. Bai, azarre goteko motiboa baditu, ez, garrantzi ondiko erasualdia zelako, baina Adamsek orain arte egin duen partidaz zoragarria da. Konturatu da, Kurusisek herri eta egin dio jokaldi horregatik, baina besteak esango zidan kalen diat. Bai. Bale, ba, horreta. Kontuatu da, Adamsek ere badaki, oain beste... Baina urrengo jokaldia da, hori pasada, urrengoa. Beste kontu berri bat da, hemen dikabrera. Hori da, urrengoa. Konzentrazioa, minutu bat falta da. Momentu honetan, finalean dago Laboral Kutxa, baina minutu bat falta da. Dixon. Kampoan da datome, irukoa da. Barri da. Ona, datomek egin duen jaurtiketa aparta. Bai, eta ez Lukasen zuzenketa zoragarria. Beak ere bazekien, zeinekin jokatu behartzen, ez? Barrukaldean ez dute aurkitu zerriketurik, eta horregatikan italiarraren bila jokatu du. Adams, ez Lukas dauka orain defendatzen. Kenua eta jangari baloia eman. Ea ba, eraso hau asmatu ezkero lan erdiak eginda.
Adams, Bigison gainean, personal aldo. Bueno, bada zeo zer. Bai, oain denbora hartu behar du Adamsek, ez? Arnasari buelta mateko, konzentrateko, patxadaz. Eta ea, bere porcentaia erakusten duen. Bai, lehenengoa bai. Normalean Adamsi, buruzizi ez bezala, azkar jaurtitzea gustatzen zaio. Baloia kaso, bote batean eta jaurti, lehen bai lehen. 35 segundu falta dira ia, hor daukazu de kronoa, bigoitik. Bigoitik oraindik, ez du baloi horrek sartu nahi izan eta partidua berdintzeko aukera dauka orain. Eta aurretik ipintzekoa, Fenerbahce, ez Lukas. Berriro ez Lukasek, behin da berriro egin duen jokaldia. Eta norgeiagoka berdinduta 25 segundu falta. Utsartea noski. Bai, eta orain jabetza guztia agortzeko aukera izango du, ez Perasovicek. Beste aldean ze erabakiak hartuko dituen, bueno, hori ikusteke dago, ez? Berdinketa lortuta daukalako eta agian ikusita fisiko aldetikan ba hobeto iristen ari dela Fenerbahce. Zergatik ez bila, ez? Luzapena. Hori da taktikoki kontu bat. Bestea falta bat egitea. Jaurteketa libreko marrara eramatea, berriz agian zergatik ez Adams ikusita ba, kanpora bota duela bigarren jaurteketa eta jabetza lortzea, ez? Oraindik asko falta da. 25 segunduta. Azpi. Mundu bat. Marren. Laboral Kutxakoak horre euren banderak goian dituztela Baskonia zalea, baina noski. Hiru goitik, bost goitik egonda, 2:17 faltan, ez da? Eta orduan ba momentu honetan Baskonia zaleek badute behar bada sensazioa hortxe eukidugu. Oraindik badauka, jabetza berea da. Ba, bai, noski bai, ez, horregatik an, ez? Ba, nerik uzkuntutik an, Perasovicek agindoku zituen, ez? Eta orain epaileak? Ondo banatuz, bueno, oain garrantzia handia izango dute, ez? Partia guztian zehar bezala, ez? Azken jabetza bat, Baskoniak, erasoan. Bai, lehenengo helburua barruan, jartzea badoien. Eta ikusi, zer proposatzen duen Obradoriren taldea. Izan behar dago ere, Baskoniak hiru falta baino ez dituela, beraz beste bat egingo balu, ba hori ere erre dezakela, aukera hori erre dezakela, ez lukela bidaliko jaurtik eta libreen marrara Fenerbahce. Fenerbahce kordea, bai, hauek bonusan sartuta daude. Jangak ipiniko du baloia jokoan. Adamsen bila, aurkitu du Adams. Eta itxura batean bai, defendatzeko asmoa dauka. Bai, horregatik gana ipatu dut, ez? Gehiago komeni zeiolako luzapena. Mugimendu eskatzen du. Buruzizek. 10 segundu. Laguntza Buruzizek eta aukera Adams berak hartuko du, eh? Bado Adams. Gorputza atzera, irukoa da! Ez da sartu! Falta, baina ez dago bonusean. Denbora izan da, nik uste. Bai, baina ez dago bonusean. Eta adize, behira nola zuzendu zaion Obradovic, Latisef, Sepaila, ari beste donori, teknika adiratziko gozizioten, baina, ikara harria, nola joan zaion, Hori xe, ari da, esaten Perasovic, hori teknika da. Teknika da, nabarmen, eta, bueno, eskerrak Baskonia ez dagoela bonusean, ez dagoen bonusean, eta, bueno, behitzat ez duela jaurtik eta librerik izango Fenerbahce. Bai, baina ez dago, orain ez dago hori egiterik. Ikaragarria Obradovic, ikaragarria. Uf, orain noski esko ematen dio, hemen ez da zer gertatu eta goazen luzapenera, baina beste don hori ziur nago teknika adiraziko. Zerne berriz ere horzili, eh? Bukatu da ala ez? Bai. Iruro eta mabita ere ama eta baina esan nahi dute, epaileak eman dute bukatu zat. Oaindikan izan utxartea izango du. Utxartea izango du. Instant replayan begiratuko dute, ez da? Ea zerbait gelditzen den, denboari... Bai, edo falta barruan izan den hori gero batzeko Baskoniari eta jokalariari noski. Bai. Kanpoan izan bada, ba ez ditzatek etiriren falta izango. Pena Adamsen jaurtik eta hau. Bueno, baina baikorrak izan margara, gogoratu horten Baskoniak errekor bat egin duela zentu honetan luzapenetan, lau luzapen jokatu dituela eta guztiak irabazi dituela Euroligan noain jatu. Hori bat atua, momentu honetan garrantzitsua oso noski. Insta replay begiratu zari dira epaileak. Nik uste bukatuta temango dutela partidua, ez? Bai, partida bukatuta dago, ez? Partidua esan nahi dut 40 minutuak. Bai, 40 minutu horiek, bai.
Oain epaileak irduta. Eta Perasovic bera ere, noski, presio apur bat eginez. Ze hor Obradovicek egin duena, hori teknika da. Hemen, han, eta harutzago. Eta erabaki baten zain, beste denbora egotelik ere ez dago, ba. Cristodoulou, Lapisset eta Ritzik. Ez dakit joan, hortik zerbait ikusterik daukazun. Bai, gehiagiri zingar hor bildu. Tiliri, bai, tiliri, tiliri, bai, badiru di tiliri, adiraziko diotela falta. Beraz, Baskonia lau faltarekin geratuko da, Kimtili jokalaria berat bigarrena dauka. Beraz, bueno, hortxe geratuko da. Eta bai, erlojoan bost minutu. Bai, hori da, luzapen eragoaz. Luzapen eragoaz. Horain, Cristo Dulu perazekin, perazobitxekin, ari da. Eta egoeraren berri eman dio. Sei egunen, geratzen dira, baloia Fenerbahcek dauka. Sei amarreko. Sei amarreko. Eta kantxa erditik aterako du. Beraz, adi, ez dela partida maitu. Ez da partida bukatu. Honek zertarako denbora ematen du txipa bat egiteko. Bai, ala ere ez dago zuzen, ez, markado hori, laugarren falta pitatzen betelako, ez, Tiliri, eta bain faltarik zintu egin, ez, Baskoniak, bestela, jaurtik eta libreak izango lizuzke, Fenerbahcek. Orain, Josean. Orain zuzen dute, bai. Baina zertarako aukera dago... Bai, zaplada bat egiteko, ez, ez, alako batzuk ikusi ditugu? Bai, ikusi ditugu, gauza harrigarriak, ez, edo faltaren bat pitzatzea, eta... Hoize bakarri behar genuen. Bai, hori bakarri. Hoize bakarri behar genuen. Nik uste, hortaz, ari zirela, hitz egiten epaileak, ez? Ea ba, luzapena oraindik ez du bermatu Laboral Kutxak. Hori da, lehen epaileak ikusi dutena. Datomenek biniko du baloia jokoan. Dio postopatzeko, lehenengo pase hori. Datomek baloia jokoan ipiniko du. Oin kontuz. Eta behin ikutzeko... Blokeo itxu horiekin. Hori da, ikutzeko baino ez dago denbora daik. Bukatu da. Neba da. Luzapena izango du partiduak. Arnasa hartu du Fenerbahce. Eta baita guk ere, naiz eta gertu ikusi dugun Laboral Kutxaren garaipena. Hortxe, atzamar puntekin ikutu du Baskoniak, baina... Baina, naiz eta bertan izan duen ez du irabazi oraingoz, 72 eta 72, baina Juan de la Vegak emandako datua noski garrantzitsua da, luzapenetan, orain arte irabazi egin izan ditu, hemen jokatu izan diren, Euroligan aurten jokatu izan diren luzapenak irabazi egin ditu Laboral Kutxak, eta hori ere bada datu bat. Bai, okerrena da, ikusita nola eraman duen partida, ez, bukaeraraino, ba, jamar puntarekin izan duela, ez, garaipena. Hor erabaki batzuk izan dira, ez? Baina, bueno, horrelakoak hartu beharrezkoak tokatzen dira. Eta horregatik, ez? Adamsek egin du, jaurtik eta hori irten egin zaio azken momentuan, tamalez. Eta bain jarretu inber, beste botin. Hauek dira orain arte, Laboral Kutxak, Baskoniak, hobeto esan da, zorduan tau zeramika zen izena, jokatu dituen lauko finalak, lau final forrak. Lehenengoan finala, Makabiren kontra galdu zuen, gero bigarren, eta... Hirugarren, laugarren eta laugarren, Madrilekoan. Hortxe izan du ba, hortxe. Baina beste 5 minutu. Egia esan. Opari ederra. Partidua oso berdintzu joan da. Lehenengo zatia eta lehenengo minutuak batez ere laurdena esango nukenik. Aurrenekoa, bai. Fenerbahcerena izan da. Gero hobeto jokatu du Laboral Kutxak merezi zuen finalean egotea, baina oraindik ez du lortu. Bai, oain falta arloan ere kontu ondiz jokatu beharko du Baskoniak, ez? Zama galanta daukalako. Lehenengo jabetza Fenerbahcek izango du eta beti esaten duguna, ez? Hasierako. Bai, 5 minutu hauek oso laburrak izaten dira. Hasierako jokaldia. Eta garrantzia handia izaten dute, ez? Lehenengo bi defentsak eta bi erasoaldiak. Horba, 5 minutu extra. Lehen poza eta jokoa. Beste bost, ea ba, Laboral Kutxa Baskonia beste luzapen bat irabazteko gauza den, ez Lukas?
Datome. Zilitu gainean. Lau personalekin orain. Bogdanovic, hirukoa da, erdi-erdian egindakoa bai. Ondo bilatu dute, bloke zuzen horrekin. Bere tokia da hori. Zeitik bat zera batzak Bogdanovicek eta bera, lehenengo esmatu du luzapenean. Hanga. Baita hangak ere, bikoa da. Erasoa ondo, egin dute orain, ondo borobildu dute Laboral Kutxakoek, ez Lukas. Bogdanovic eta Hanga. Personala da, Hangarena personala da. Belauna ipini dio eta. Bai, ala ere Bogdanovicek jarraitu egin du bera. Orain arte 9 puntu ditu Bogdanovicek. Ez da apenas agertu, ez da dila agertu. Eta libren marratik, ba, ez zara ma gau oso ona, orain arte Fener batzek, hogeitik amairu sartu ditu, Baskoniak asko zobea, zortzitik sei, baina utxe egin dituen bi hoiek amaieran izan dira, Burusisek lehenengo eta Adamsek gero, da erabaki garriak izan zitezken, batek daki, ze gertatuko zen esaterako, da Adamsek bigarrena sartu izan balu, ba beste modu batean jokatuko luk, izango luke, Fener batzek. Baina Adamsek beste gauza asko egin ditu ondo gaurko partidu honetan. Bai, oain ezin da, ez, atzera begira, egon ikusita nola dagoen partida. Adamsen eskuetan baloia. Hiru behetik orain Laboral Kutxa. Adams. Hiruko da. Hau ez. Bai, eta erreboteko aukerarik ere zegoen, ondo itxita zeukaten, ez, bai Hanga alde batean eta Burusis bestean. Ez Lukas, erasoan. Orain arte Bogdanovicek sartu ditu. Luzapeneko puntu denak. Bogdanovic. Hanga du atzetik. Orain Burusisekin geldituko da. Pasea. Udori. Segundu bat. Berandu. Berandu. Eta ez zutela behiratuko. Eta begiratuko ez zutela egiko. Nola? Kristalu lepaia. Digo, ez eskuartean zokala, eh? Baloia, rendikan. Argia piztu den momentuan. Burusis, Udoren kontra. Denetik egin dio Udokor, Burusis. Denetik. Beko guztitatik heldu du. Baina non dago hor kriterioa. Zergatik. Baina ikusiko dugu. Bai, bai, agortuta zegoen jabetza. Nik eskuartean ikusi diot baloia, Udori. Eta hemen errepikapenean oso ondo. Baina zergatik ez dute instant replaya begiratzen. Kristodulu. Perasovicek eskatzen baldin badu. Eta bai, Obradovicek esaten duenean. Ni usteet, ba... Hori, ez ikusiak, Kristodulu finaletik ankampoa. Utsiko duela. Baina... Kale. Kale, Burusisek, jaurtik eta libre horretan. Bigarrenean ere bai, sartuta jarraitu behar dute, partiduan barruan jarraitu behar dute, Laboral Kutxakoek. Defentsako lanean. Dixon! Bertan ez dauka aurrean, atzekaldean Datome ikusi dirukoa da, ez da sartuko, errebotea Jamesek. Ea ba, iru minutu oraindik. Bost puntuko diferentzia. James eta Bertans, James berriz ere. Barrura joango da. Eta hau ere ez da sartu. Ez dute ezer adierazeko epailek, eh? Hemendik aurrera badirudi, ez dutela ezer pitatuko. Ez Lukas. Kampoan da Bogdanovic, 7 segundo. Urbildu, eta horretan. Oso ondo lortu du, ez gainditzea Baskoniaren defensa aldur, jota daude fisiko aldetikan ia ezinean, ez, errotazio oso laburra daukalako Perasovicek. Bai, baina ikusi dugu irudietan. Bai. Jaurtik eta hura, denboraz kanpokoa zela. Epke Udok egindakoa. Eta zergatik ez dute begiratzen, zergatik ez dute begiratzen. Hemen da, hor dago. Hori da galdera, eta Perasovic patxata dago, eh.
ikusi duenean kasurik egin ez diotela, isilik geratu da, esan ez ezala, bueno, baina zein dugu gehiago egin. Ikusiko dugu ero prentxaurrekoanea erreferentziaren bat egiten duen epailei buruz, normalean gizon izaten da kasu hauetan eta ez du gehiago egiten, ez dut gogoratzen hola epailei buruz hitz egin izana, baina gaurkoan baditu arrazoiak bai. Fenerbahçekoak ospatzen hasi dira, baina oraindik 28 falta da, 7 puntukoa da. Ezin da partidute joan, Laboral Kutxa, ez da sekula joan. Ez. Denboraldi osoan zehar eutxi egin dio, ekin amaiera arte. Bai, eta gaur ere ez, agian momentu enten proposamena hori izango da, ez? Azkar jokatzea, erabaki azkar horiek zentzudunak hartzea. Zergatik ez, iruko marratikan saiatu, ez dira porzentai normalak, ez? Azkeneko hauek, baino egia da, nekearen poderioz jatxi dutula bere porzentaiak Laboral Kutxa Baskoniak, baino ikusita ze bostekoa daukan Perasovitxek kantxan proposamena hori izango da. Azkar jokatzea baldi bada eta iruko marratikan. James. Horain burrumba, Fenerbahçeko zale. Buruzek goian lagundu. Adams. Bertan Zenbila. Bertan Zenbila, bai. Ez diote jaurkitzen usten bertan zi, eh? Adamsek irukoa du. Motz. Ez da hau ere. Akabo. Hori personala da. Eta... Epaile nagusiak ez du Kristodoluk ez du bat markatuko. Ez baldintzatuta dago, ez luzapena hasieratikan ikusita ze gertatu den Udoren jaurtiketa horrekin eta nik uste dut Ziero nastuta dagoela, ez Baskonia momentu honetan eta geitxo iruditu zait Kristodoluren erantzuna. Atenen batxekoak hasi dira ospatzen. Ez Lukasek sartu egin du. Lehenengo jaurtiketa. Ba, horrela gokatzen bali ma da pena galanta, eh? Begira, bai, begira. Baskonia zalde hori ere nola dagoen neska gazte hori. Ez Lukasek, bigarren ere bai. Ea ba, James. 10 minutu. Bertansek, lehenengo bi puntuak hauetxek ditu. Gaurko norgeia okoanetan. Bat eta berroko eta masei. Zazpi puntuko partidu, ez Lukas? Presio egiten jarraitu behar du, ez dira lortzen duen agortzea, segundu batzuk, zaitasunak, dikoitzak egiteko arriskua. Bogdanovicek baloia esku artean da orain Dixon. Ea ba, defensa hori. Irukoa, ez, Kenua. Ez zegoen, errebotearen bila begira, zegoen hor, Udo. Adams, James, barrurantza joango da. Ez da orain goan ere. Elderre egin da ikusten dugu buruziz. Agian espero zuen, ez, iruko bat egitea Jamesek. Eta horregatik joan da barrukaldera buruziz. Zazpi azpitik. Adamsek ikutu. Jamesek. Eta baloia Fenerbahçekoena da oraindik ere. Hor. Bai, ikutu, bai. Jamesek ikutu du azkeneko momentua. Txalo alperazek, Mike Jamesek gorumak urdator. Mike James guzti eman du, nik gogoratzen dudan partidarik onena egin du atzean, defentsan. Une oro oso sartuta baita Darius Amaz, berale, defentsan gaur. Benetan asko zaiatu da. Tala mikena egin du, txalo artean jaso du perazoitzek. Laboral Kutxako jokalarien aurpegia ikusita, eurak ere badakite momentu honetan. Finaletik kanpo daudela. Esan dugu, eh? Atzamar puntekin ikutu du Laboral Kutxak finala undia. Hortxe hortxe izan da. Ondo merezita zeukan, sartu ez gero. Baina luzapen honek kalte egin dio. Bai, hori zen momentua, ez? Fisiko aldetikan, ba, talde luzeagoa daukalako Fenerbahçek. Eta gero ikusita zen laguntza izan duen, ez? Epaile nagusien gatik, ba, areta gehiago, ez? Aukera hobeagoak izan ditu. Luzapen guztia, baldintzatu dudako, ez, jaurtik eta horre. Horixe da bai, momentu honetan, etxipena. Why not Baskonia idatzita. Gazteiztiek etorri diren zaleak triste. Eta burumakur, ez nahi sinistuta ere bai, momentu batez.
hain gertu ikusita ez da. Ba, ikusita ze gertatu den, bueno, egia da, ez, azkeneko erasoaldi horiek, leheneko 40 minutu horietan, ba, justu semarrak izan direla, ez, bueno, egia dizu inezkeo, errotazio oso laburrarekin ari delako jokatzen. Perazor. Bai, hane, Rusek esan dionean Adamsi hor kale indek, ez da, eta... Gero jaurtiketa libreetan bata Adamsek kale, beste bat Burusek ere bai. Hori da, Burusen aurpegia, eta hau berriz Obradovicena. Bat eta mabi. Ea ba. Zazpi puntuko diferentzia. Bukera eraino. Bost segundu izango ditu jabetza honetan. Zei desaten nahin, Cristo Dulus. Inorez dari defenditzen ez Lukasekin marra hori. Ez Lukasei aurtiketa dauka. Ez. Errebotea eta bi puntu. Bogdanovicek. Luzapena egin du, Bogdanovicek. Bai. Hanga. Bera joango da bakarrik. Burusi eman. Ez dago leku honean. Hanga aurkitu du. Banengoen ba. Berandutxo. 45 segundu gila, ikusten ari zarete. Hala ere bai digan ez dute ikusten oso garbi, Zerbatzeko. Zer da, bosgarrena? Ludorena. Bai. Hangak izango ditu bi hartiketa libre. Joan egin dira partidutik, Bai, jaurtik eta libreko bai, porcentaia, bai. Azkeneko minutu hauetan, luzapenean, oso txarra bai. Partiduaren bukaeran eta luzapenean, jaurtik eta libreetan urts, hori konzentrazioare izaten da askotan, nekeare bai noski. Tili jokora eta Burusis jezarlekura. Eta txalo artean, txaloak Burusisi zaleek. Txalo andana. Ondo merezita. Nola, nik uste bertan segretu nahikutu, Ja, penagarria. Dixoni ies egin dio eskuartetik handa, Begiratzeko instant replay berriz ere. Bueno. Horain, horain ez du balio. Horain ez du balio. Lengua zen jokaldia begiratu beharrekoa, ez hau? Horain. Partidua 42 segundu faltan eta 8tan dagoenean 8 puntuko diferentzia. Orain ez du balio hango. Berandu xamarra. Alboko marrako baloi batek, ez. Lengoa zen begiratu beharrekoa. Eta len zergatik ez? Epaiak erabakigarriak izan dira. Ez du horregatik galduko Laboral Kutxak, baina erabakiak hori, eiratuzak bestea, lengua. Okerezanago hasier, jaurtiketa bat denboraz kanpo egon den begiratzeko 2 minutu baino gutxiago falta bar dira. Zakas horretan eudorok jaurtiketa egin duenean, ba, 2 minutu baino gehiago falta ziren. Luzapenean ere bai? Bai, bai. Luzapenan, no? Luzapenean egon. Azkeneko 2 minutu. Ez dut uste. Ez dut bestela, ez dakain jolako logikarik pistoduluren epaiak. Ondo, hori horrela baldin bada orduan. Bai. Arrazoi. Zepelasek ere, dena ipatut, isili geratu dela, ez duela gehiagin protestatu. Arrazoi izan balu, eta Perasek ondo ezagutzen du araudia, eta oso ondo, beti guztia dauka buruan, ba, segurun agosutan jarriko zela, baina ez da kasua izan. Eta bai, hori, hori horrela baldin bada, esan da, dago. Esan da dago, hori horrela baldin bada. Horren baloian hori eman izango da kontua, ez da? Eta azkenean Fender batxeri, emango dira. Buelta lanera. 42 segundu falta dira, Dixonek ipiniko du baloia jokoan. Ez Lukas. Ez Lukasek. Eta segundo bat. Ikutu egin duela. 8 segundu garotzeko. Paseak kantxardia pasea bardu.
Adamsek ikutu du, baina alperrik. Bogdanovic eta Hanga. Ba begira, lehengo luzapena galduko du aurten Laboral Kutxak. Oh, ez Lukasen partidua izugarria, eh? Ez Lukasen partidua aparta gero, eh? Ba, Fenerbahce eta Cska izango dira. Finalean, tamalez. Hanga. Tili. Adam, sirukoa. Ez da hau ere. Bogdanovicek errebotea. Blasic. Amore manda dago. Dagoeneko Baskonia, Bogdanovic, Dixon. Kanpora aterako du baloia. Fenerbahce eta irabazi egingo du. Fenerbahce galdu egingo du. Laboral Kutxak. Pena galanta. Tristea da. Momentua. Gizon. Obradovic eta Perasovic bata besteari bostekoa emanez. Obradovicek berari buruz ere esan dio. Esan beharrekoa. Hor da, bostekoa. Legez, giza legez. Ez Lukas, erabakigarria gaurko partiduan. Eta pena galanta. Laboral Kutxak finala atzamar puntekin ikututa gero, Josean. Bai, ala izan da, ez, bueno, aipatu duzu, ez Lukasen lana bikaina, ez, bueno, azpimarratzeko jokalaria da, beti egon da, ez, bai, Spanulis eta Manzarisen itzalean, eta azkenean beak erabaki du, ez, irtetea Olimpiako zetikan eta aukera bikaina izan du, ez, Fenerbahcean sartu ondoren, ala ere esan berdugu, ez, azamar puntarekin izan duela, ez, garaipena eskuartean Laboral Kutxa Baskoniak akats txiki batzuk erabaki dutela, ez, eta baldintzatu ba, partida alde batera edo bestera, eta luzapenean nabarmen ikusi dugu, ez, zinean fisiko aldetikan erreta iritsi delako eta energiari gabe Laboral Kutxa Baskoniak. Tranquilo, protagonista badokan direkin Kim Tili, bueno, ¿qué se puede decir ante una derrota así muy dolorosa? Duele muchísimo porque lo teníamos el partido antes de la prórroga, lo teníamos. Desde luego es para quitarse el sombrero lo que habéis hecho hoy. Desde el principio se os ha puesto muy cuesta arriba y le habéis dado la vuelta. ¿De qué manera lo habéis tenido ahí? No sé, durante todo el partido hemos visto decisiones arbitrales en los dos lados. Desde a vosotros, ¿qué os ha parecido? ¿Crees que han usado el mismo error? Es culpa de nosotros. Teníamos el partido. Hemos fallado un tiro libre en el último 20 segundos. Hacemos balón perdido. En la prórroga jugamos sin energía. Tiramos tiros complicados. No se puede ganar un equipo así. Habéis utilizado tal vez demasiada energía a lo largo del partido y habéis llegado fundidos. ¿Cómo? ¿Habéis llegado fundidos, demasiado cansados al final? No. Estuvimos en buena forma porque no hemos jugado esta semana. Sí. No es eso el problema. El problema es concentración, que no hemos jugado en serio todo el partido. Sí. Esto pone lamentablemente el broche final, aunque os quede un partido a esta espectacular temporada. Hoy duele, pero mañana vais a estar muy orgullosos. Sí. Sí, tenemos que mañana trabajar y ganar el partido de domingo. Muchísimas gracias y mucho ánimo, Kim. Vaya Ryan, a este protagonista de Matekin hitz egiteko aukera dugun, hementxe egongo gara zona mistan. Esan ba, norbait euki ezkero, esan noski. Laboral Kutxak galdu egin du finala. Atzamar puntekin ikutu dute, egia da, atzamar puntekin ikutu dute garaipena hortxe izan dute, ez da, finala handi hori Cskaren kontrakoa, Josean, baina huts batzuk egin dituzte bai, hori egia da. Bai, ausnarketa oso zuzen egin du Kintilik, ez, partia zoragarria jokatu du, egia erizo inezkeo, ba, lantzikina, puntuak, defensa bikaina, eta azken momentuan beak argita garbi esan du, ez, akats txiki horiek erabati dutela, ez. Garaipena eskuartean izan dute, luzapena baino, jokatu baino lehenago, akas txiki horiek, jaurteketa libre hori, baloi galduak, justu xamar iritsi delako, eta gero fisiko aldetik ama ikusi dugu, ez, errotazio gogorragoarekin Fenerbahcek luzapenean aurkaririk ez dula, ez, bilatu. Tamalez, ez da ongo, final nagusian, Laboral Kutxa igandean, hirugarren
hirugarren eta laugarren postua jokatu beharko du Lokomotifen kontra entrenatzailea. Than they were here tonight. Yeah, they're amazing. They like all the season. They support us. Thank you to them, and they're a very important part of the club and the team. Now let's get into a little bit of the game. I saw in the fourth quarter, in the second half, you struggled a little bit from the three-point line. You went to a smaller lineup with about 4 or 5 minutes left in the fourth quarter. It was huge for the team. What was your call on that? Joe, you know that game is something that you must take decision very fast, so I tried to find, you know, five players that they will be able to play normal way, how we play during the all the season. We play very nervous. We take some decision offensively that is out of everything. So this is the result that we was behind the second half. Last two defenses, we play very good, and because of this, we're coming back to the game. The last question, the only question I have, you're going to hear the whole weekend now. You're the professor, he's the student. He's your best friend, he's one of your best friends. You're the big brother, he's a little brother. How's it going to be to play against Mr. Dudis? Our relationship is something really special, you know, 13 years together. He is like my young brother. Congratulations to them and CSKA that they played a great final. We will have these 2 days to do all the jokes about this. You know it was inevitable, it was going to happen sooner or later. Coach, congratulations. Another final for you. Okay, thank you very much. Horrebitzen itzak, berriro ere beste final baten izango da, eta Baskonia kantuan ala ere zaleak. Baskonia kantuan dira, oraindik ere naiz eta tristura ondia euki barruan. Eta ikusita nola joan dan partida, badirudi, ez? Kezkatuta asarre goteko motiboak baditugu guztiok ikusita ze gertatu den kantxan gainean, ez? Oso laguntza gutxi izan du Laboral Kutxa Baskoniak, ez? Partida guztian zehar eta azken momentu arte duintasun izugarria erakutsi duen taldea izan da, ez? Horregatikan gustatu goteko motiboak baditugu guztiok, zaleek ere bai horregatikan, ez? Dabiltza oraindikan ospatzen. Egia da, ez? Zaleak ikusiko ditugu bai. Zaleak horrari dira eta kantuan naiz eta taldeak galdu egin duen, luzapenean galdu duen. Benetan, mine ematen du horrela bukatzea Euroliga. Za, hainbesteko partidu handiak, hainbeste luzapen irabazita, handia da egin duena, baina, atzamar puntekin ikutu ezkero, ez da, finala handi hori. Ba, orduan ematen du... Pena txikia ere ematen du, baina Juan de la Vega oso ondo galdetu dio. Tiliri, gaur, triste zaudete, baina noski, bihar ikusiko duzue, hau beste ikuspuntu batetatik. Bai, noski bai, ez perspektiba pixka bat behar da, ez denborari, ordu batzuk eman, hausnarketa egin, eta gero etorriko dira, ez, analizio horiek egin ondoren, zer nolako denboraldia betetzen ari den eta bete duen. Oraindik jarraitu behar du, igandean beste partia bat izango da, eta hori ere garrantzizkoa izango da, ondo bukatzeko. Eskerrik askoa, Josean Aldadur, eskerrik asko zuei. Ondela begari ere bai, lantalde osoaren izenean, urrengo baten arte, ez da finalean, egongo beraz igandean arratsaldean, bostetan jokatuko du Lokomotifen kontra Laboral Kutxa Baskoniak. Agur, eta beste bat arte. Aio.